Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri Bigarren Kafera. Gaur gure ohiko laborategia utzi eta beste txoko batera etorri gara. Esan da bezala ongi etorri Gernikako Astrara. Ospatzera etorri gara, Urdaibai ez dagoela salgai aldarrikatzera. Izan ere, Guggenheim Urdaibai proiektua behin betiko lurperatu dute museoko patronatukideek. Elixabete Etxanobe Bizkaiko ahaldun nagusiaren hitzetan, Murueta Ontziolako lurzorua erabiltzeko korapilo legalak eragin du behin betiko erabakia. Herri mugimenduaren bultzadari buruz, txintik ere ez. Hori entzungo du geroago ere, baina Miren Arzallus berak, Guggenheim museoko presidentak, eman zuen notizia bera. Egindako analisi eta azterketa lan sakonaren ondotik ateratako ondorioak aztertu ditugu egin berri dugun bileran. Eta bertan patronatuak Guggenheim Bilbao Museoa Urdaibain handitzeko proiektuarekin aurrera ez egitea erabaki du. Baina honaino nola iritsi garen ulertzeko memoria ariketa bat egingo dugu. Urdaibai biosfera erreserba izendatu zuen UNESCOk 1984ean, bere ingurumen balio handiari eusteko eskatzen zuen mugimendu sozial bizi baten ondoren. Biosfera erreserbaren deklarazioa indartzeko Eusko Legebiltzarrak 1989an Urdaibaiko biosfera erreserba babestu eta antolatzeari buruzko legea onartu zuen. Lege horrek araubide juridiko berezia ezarri zuen espazio horretan garatu nahi ziren ekintzetarako. Adi honi garrantzitsua baita. Urteak pasa ziren eta 2008a iritsi zen. Guggenheimek 10 urte baino gehiago zeramatzan Bilbon irekita eta Bizkaiko hiriburuko erakargarri turistikoetako bat bihurtu zen. Orduan, Jose Luis Bilbaok iragarri zuen Bizkaiko Foru Aldundiak 100 milioi gorde zituela Urdaibain museo berri bat sortzeko. 2008ko uztailean albiste hau irakurri genuen. Guggenheimek Sukarrieta aukeratu du. BBKren udalekuak Sukarrietan, Urdaibaiko lekurik pribilegiatuenetako batean. Hori da Bizkaiko Foru Aldundiak Guggenheim Museo berria kokatzeko aukeratu duen tokia. Bizkaiko Foru Aldundiko ordezkariak New Yorkera joan ziren proiektua aurkeztera eta antza denez Solomon Guggenheim Fundazioak harrera ona egin zion Bilboko Guggenheim Museoa Urdaibaira hedatzeko proiektuari. Lekua zehaztea falta zen, baina argi zeukaten ingurune natural batean izango zela. Horrek politikarien arteko liskarrak ere ekarri zituen. Pentsa, Gernikako alkateak Jose Mari Gorroñok leku hau eskaini zuen Astra, eskerrak ezezko potoloa jaso zuen. Batzuk defendatzen dute 2008ko krisia geldiarazi zuela proiektura, beste askok badakite orduan ere herriaren oposizioak pisu handia izan zuela. Baina urte batzuk pasa ostean berriro azaleratu zen gaia. 2021ean Unai Rementeriak, garai hartan Bizkaiko ahaldun nagusi zenak eta itxura guztien arabera laster BBK Fundazioko presidente izango denak, bai ala bai museoa egongo zela iragarri zuen. Mezuak mehatxua zirudien eta ez hainbeste zentzuzko plan arrazoitu bat. Baina hasi ginen museoaren aldeko publirreportajeak jasotzen. Honela zioen lehenengotariko batek. Plana naturaz gainezka dagoen eremu batean museo bat eraikitzea da. Guggenheim marka Urdaibaiko biosfera erreserbaren xarmarekin uztartzea. Artea eta hondartzak, koadroak eta paisaiak. Sukarretan eman diru eta podere irabaztekotan zaintzare hoberenak emanez kanpoan bular berde. Hitz ederrez haratago dirua ere jarri behar zen, eta 2022ko azaroan aldundiak 40 milioi gorde zituen, bai, 40 milioi gorde zituen museoaren eraikuntzarako. Hilabete gutxitara, 2023ko otsailean Guggenheim Urdaibai Stop plataforma sortu zuten. Ordutik eta gaurdaino lanean buru belarri aritu den herri mugimendua. Orduan, Bingen Zupiriak lehen aldiz hitz egin zuen proiektuari buruz, proiektua bera defendatuko zutela argi eta garbi uzteko. Eta hemen ja makinak sekulako martxa hartzen du, izan ere urte hartako maiatzean hauteskundeak ospatu genituen. Nola dagoen perkala, halaxe kantatzen du Gatibuk eta halaxe ari gara gu ere kontatzen gaur biltzen dugun berri honen iragan eta kronologia. 2023ko ekainean informazio gehiago izan zen. Urdaibaiko Guggenheimek 60.000 metro karratu hartuko ditu Gernikan eta Muruetan. Orain arte aurreikusitakoa baina 5.000 metro karratu gehiago. Biosferaren erreserba inguratuko duen 6,5 kilometroko bidezidorrak etorkizuneko pinakotekaren bi egoitzak lotuko ditu eta bertan artelanez gain gauza gehiago ere izango dira. 2023ko abuztuaren 1. Astilleroko eremuko babes zortasuna 100 metrotik 20 metrora murrizteari buruzko lehen albistea. Hala zioen El Correok. Kostaldeko txosten batek Guggenheim Urdaibai altxatzeko bidea erraztu du. Hurrengo asteetan gaiari buruzko albiste gehiago. Helburua argia zen Busturialdeko egungo araudia aldatzea eta museoaren eraikuntzara egokitzea. Horrela, urria iritsi zen eta Guggenheim Urdaibai Stop plataformak manifestazio erraldoia egin zuen. Eta halako batean albiste hau Guggenheim Urdaibairako aurrekontuetako partida erori da foru kontuen aurreproiektutik. Argi baitago 2024ean ez dela gauzatuko. Handik gutxira jakin genuen Eusko Jaurlaritzak Guggenheim proiektua bertan behera utziko zuela hauteskunde autonomikoak igaro arte. Baina bilerek aurrera jarraitzen dute, herri mugimenduak errekurtsoa aurkezten du. Eta halako batean, 2024ko urtarrilaren 22an Urkullu lehendakariak esaten du 2 urteko hausnarketa aldia egongo dela proiektuaren bideragarritasuna aztertzeko. Eta beraz, Urdaibai erreserbako Guggenheim makroproiektua stand-by batean geratzen da. Bueno, edo hori uste genuen, ze bi egunetara Bizkaiko Foru Aldundiak esaten du gauzak ez direla horrela. Ez da hausnarketa aldia, 2 urte behar dira lege eta hirigintza moldaketak egiteko. Bai eta ingurumen azterketak egiteko ere museoak lege guztiak bete ditzan. Nolabait, Urkulluren agurra izan zen, 3 egunetara Imanol Pradales izendatu zuten EAJaren lehendakari gai. Kontua da, stand-by horrena hitzetan geratu zela, izan ere, tarte horretan New Yorkeko Guggenheim zuzendari berriak Urdaibai bisitatu zuen, politikariez lagunduta. Eta otsailean Elixabete Etxanobek batzar nagusietan Guggenheim museoa handitzeko proiektuaren xehetasunak azaldu zituen. Hala ere, egun gutxiren buruan Ernest Urtasun Espainiako kultura ministroak adierazi zuen Guggenheim museoa zabaltzeak arazo larriak sortuko lituzkela ingurumenean. Museoaren aurkako mugimendua indartzen doa. 2024ko martxoaren bueltan Bermeoko eta Mundakako udalek proiektua behin betiko bertan behera uzteko eskatu zuten. Eta apirilean Guggenheim Urdaibai Stop plataformak administrazioarekiko auzi errekurtsoa aurkeztu zuen auzitegi nazionalean, kostaldeko babes zortasuna 100 metrotik 20ra murrizten duen ministerio aginduaren aurka. Eta maiatzean Greenpeacek auzitegitara eraman zuen Urdaibaiko biosfera erreserbako Guggenheim. museo berria, kostaldeei buruzko legea ez betetzeagatik. Ochoa, y quiero celebrar que hoy oficialmente se retira el proyecto de Guggenheim Urdaibai. Hoy confirmamos que la defensa de Urdaibai está por encima de los beneficios económicos de unos pocos. Hoy protegemos de una vez la única reserva de la biosfera de Euskadi y todas las especies que conviven con ella. Pero no podríamos haberlo conseguido sin ti, sin toda la ciudadanía movilizada, sin todos los colectivos, asociaciones y vecinas que se han unido bajo un mismo objetivo. Decir alto y claro que Urdaibai ya es una obra de arte. Artelan zoragarria. 2024ko ekainean Gernika Dalia fabrika zaharra eraisteko lanekin hasi zirela salatu du Guggenheim Urdaibai Stopek. Bertan Guggenheim Urdaibai museoaren egoitzetako bat eraikitzea programatuta zegoen. Elkarrizketak, hitzartzeak, eztabaidak, errekurtsoak, politikariek tematuta jarraitzen duten bitartean, Guggenheim Urdaibai Stop plataformak deituta milaka lagunek Gernikako kaleak hartzen dituzte. Eta horrela 2025era iritsi gara. Otsailean Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak entzute aktiboko prozesu bati ekingo ziotela iragarri zuten Busturialdeko eskualdearen etorkizunari buruz. Prozesu hori Agirre Lehendakari Center Fundazioak diseinatu du. Ertzetik ezera, hala ere kaspereta asperenka. Lore bat emango dizut, ta nahi baduzu ere. 2025eko uztailaren 23a entzute prozesuaren lehen txostenak planteatzen du Guggenheim Muruetan kokatzea birpentsatu beharra dagoela, ageri den ezezkoa dela eta. Proiektuak sortzen duen ezinegon handia jaso zuten txostenetan. 2025eko irailaren 18a, 372 ikertzaile eta zientzialarik museoko proiektua kritikatu eta Urdaibaiko estuarioaren berreskurapena eskatzeko eskaera sinatu dute. 2025eko azaroak 20, Guggenheim Urdaibai Stop plataformak eta kultur eragileek ez gure izenean manifestuarekin bat egiten duten 1000 sinadura baino gehiago bildu dituzte Guggenheim Urdaibai proiektuaren aurka. Eta orain honela gaude, proiektuaren bideragarritasunari buruzko 2 urteko hausnarketaren ondoren eta gizarteak sortutako gaitzespen handiaren jakitun, Guggenheim Bilbao Museoaren patronatuak Pinakoteka Urdaibaira ez ekartzea erabaki du. Entzuleo, Gernikara etorri gara, erreakzio bila, Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kideekin hitz egingo dugu gainera segituan. Astrak 20 urte beteko ditu eta hori ospatzeko aprobetxatuko dugu. Musa eta Eider Astrakideekin prestatu duten egitarauaz ariko gara. Aitor Etxebarria Zarraga bertsolari gernikarra ere gonbidatu dugu. Urdaibaien museo eraikitzearen aurkako bertso ederrak egin ditu urte hauetan eta larunbatean Bizkaiko finalean arituko da. Eta Gernika gogoratuz egitasmoko Jokin Alberdi ere gurean izango da. Eneko kalean erreakzio bila eta gu hemen Astran etxe dagoeneko sentitzen dugun txoko honetan gaur zorioneko diren hainbat lagun eta mobilizatu den jendearekin irratsaio hau egiteko entzuleok. Abenduak 17 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbegozo, egun on. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeiza-Arandia, egun on. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1084garrena du. Abenduak 17, goizak 10:23 izango ditu 3 segundu barru, hemen gara zuzenean zuekin, hurrengo bi orduetan bat egiteko asmotan. Esandakoa, Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Entzuleo, goizeko 10:24, esan da bezala zuzenean gara, eguzkia ere agertzen ari da, bai literalki eta esan genezake baita zentzu figuratiboan ere, Gernika eta Busturialdea inguru honetan, euripean iritsi gara, baina gauzak aldatzen ari dira eta onerako gainera. Aritu gara, bueno, Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kideekin lehenago ere, atzo ospakizun gaua izan zutela ere kontatu digute, gaur biharamunik ere badagoen galdetu beharko diegu, baina lehenago gure txatera ere begira jarriko gara, hementxe Edita Brokosek egun on, gure lurra defenda dezagun, bai, bai, libre da Urdaibai. Egun on gaztiak dio Indiokerrek, Eba Brokosek egun on Urdaibai, no se vende, se defiende, eta hortxe ezker ukabila goran. Lotu Txikotak patronatua hauteskundetara aurkeztu zen, galdetzen dute hemendik. Urdaibai ez da zona de sacrificio, Lemoizen nuklearrik ez, Urdaibaien Guggenheim ez, borrokak merezi du. Egun on, Urdaibai ez da zona de sacrificio, berriro ez dakit esaldi honekin tematuta gure entzuleak, baina hortxe, seguru hor beste arrazoi ezkuturen bat egongo da, eta ez dute esaten, seguru Europatik ez dietela uzten, edo ederra dantza gaurko ere, bai, dantza ederra egin dugu gaur ere, ba, dantzarako giroa zegoela sentitu dugulako gainera. Gonbidatuak eta dena ahal dutena egiten, bai, ikusi ditugu, dantzan inprobisatzen jarri zaizkigula, segidan aurkeztuko dizkizuegu. Oso ondo ekipo Julen eta dena ikusi zaio, gaur eroso dantzan, oso fluitua diote hemendik Julen. Bai, bai. Beti bezala, beti bezain fluitu edo beti bezain rigido. Ez dakit nola esan. Zurrun eta lauso biak modu berean. Gorka Santestebanek ere bai, egun on, aupa Urdaibai, aupa zuek. Bueno, ba, egun on guztioi, gure irratsaio hontara batzen ari zareten ontzat ere egun on, esan da bezala zuzenean gara, Gernikatik, eta guk egunero, ba, saiakera egiten dugu, maite dutak zuekin elkar banatzeko entzuleok, baina uste dut gaur ere, Durangoko azokan gertatzen zitzaigun bezala, maite dutak biziak eta akaso unifikatuak egin behar ditugula. Maite dugu iristea Gernikara, Gernikan eta Busturialdean borrokan egon den jende hau pozik ikustera, zoriontsu ikustera eta ospatzeko zerbait dutela ikusiz. Entzuleok zuen maite dutak, zuen hausnarketak gure txatean, gure WhatsAppean ere bai, elkarbanatu ditzakezuen noski, baina gu poliki-poliki murgilduko gara, batetik, erreakzioetan, ze badira batzuk eta bestetik noski, ba, gaurko protagonistekin aritzeko horretan. Entzun dugu lehen ere eta berriro entzungo dugu entzuleok, ba, atzo arratsaldean nolabait, notizia helarazi zuen Miren Arzalluzen esaldi hori. Azken 2 urteotan egindako analisi eta azterketa lan sakonaren ondotik ateratako ondorioak aztertu ditugu egin berri dugun bileran. Eta bertan patronatuak Guggenheim Bilbao Museoa Urdaibain handitzeko proiektuarekin aurrera ez egitea erabaki du. Notizia akaso jakina, baina entzun beharrekoa ere bai. Hitz horiek entzun arte, uste dut batek baino gehiago oraindik zalantzaren bat izango zuela. Erreakzioak segituan heldu ziren tartean, oraintxe entzungo dugun Pello Otxandiano, EH Bilduko kidearen erreakzioa, esaterako, ba, notizia jakin eta minutu gutxitara dagoeneko sarean elkarbanatu zutena. Gauzak ezin dira bai ala bai egin. Are gutxiago inpaktu hau edo halako inpaktuak izan ditzaketen proiektuak edo azpiegiturak. Etorkizun sozioekonomikoari dagozkion auziak jendartearekin batera landu behar dira eta gobernantza eredu berri bat garatu behar da halako eztabaidak jendearekin batera egin ahal izateko. Bigarren, badaude azpiegitura batzuk, badaude proiektu batzuk iraganeko garapen eredu bati erantzuten diotenak. Krisi klimatikoaren testuinguru historikoan bizi gara. Eta beraz, honek ere balio behar du beste azpiegitura batzuk ere auzitan jartzeko eta baloratzeko zeintzuk diren klima larrialdi garai hontan gure etorkizun sozioekonomikoa positiboki baldintzatzeko egin behar ditugun proiektu eta estrategiak. Eta hirugarren, badago beste irakaspen handi bat, eta da hemen denbora asko galdu dela. Ze eskualde honen, Busturialdearen etorkizun sozioekonomikoa. Honen inguruan aritu nahiko dugu, bai Busturialdeako etorkizun sozioekonomikoaren inguruan, bai galdu den denboraren inguruan, eta batez ere guzti hau gertatzeko jarri behar izan den energiaren inguruan ari ginen, EH Bilduko Pello Otxandianoren erreakzio hori entzuten, Sumar taldeko Alba Garciaren erreakzioa ere bilduko dugu. Sumarren Guggenheim Urdaibai geldiaraztea berri oso ona dela pentsatzen dugu, gizarte zibil antolatuaren garaipena da eta bere lana eskertu behar dugu. Guggenheim Urdaibai Stop plataformari, Eider Gotziri eta kide guztiei. Gogoratu behar da Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak ez zietela entzun herritarrei eta biosferaren erreserba bakarra suntsitu nahi izan zutela. Horregatik argi eta garbi esaten dugu hau herritarren garaipena da. Ba hortxe Sumar alderdiko Alba Garciaren hitzak, Eider Gottxiri zuzenean ere erreferentzia eginez, baina baita noski talde guztiari ere, eta esan da bezala guk gaur gurekin nahi genituen eta pare parean ditugu, ba Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kideak diren Eider Gotxi bera eta baita Ramon Gezuraga ere, bioi ongi etorri eta egun on. Egun on bai, egun on. Bueno, lehenik eta behin zorionak. Gero nahi baduzue ñabardurak, bainak eta bestelakoak jarriko dizkiogu honi guztiari, baina uste dut ezertan hasi aurretik zorion mezu hau jaso eta enkajatu egin behar duzuela, ezta? Bai, bueno, gu oso pozik gaude eta zorionak ematen dizkiogu Busturialde osoari, Euskal Herri osoari eta herritar guztiei, duda barik. Hau herriaren garaipen bat izan da eta pozik gaude. Ramon? Oso pozik, itxaroten egon gara hau, azkenengo notiziak filtrazioetatik eta pentsatzen izen gu hemendik joango garela, baina beti geratuten jatzu, igual geratuten da hor flekuaren bat, eta igual komentatzen dabela eta esaten dabela, bueno, hau igual proiektue momentu honetan ez, baina, eta guk ez dugu gure bainarik, guk ez dugu onartuten bainarik egotie, guk hau proiektue amaitzutat dekogu, eta halanik izan da, orduan oso pozik. Poza eta, bueno, bestelako analisiak egiteko aukera ere bai, aipatu du lehen Miren Arzallusek notizia nola eman zuen, agerraldi horretan, bueno, ba, Elixabete Etxanoberen hitzak entzuteko aukera ere izan genuen, eta gure entzuleekin elkarbanatuko ditugu. Konplexutasuna hainbat eremutan berau aurrera atara eta garatu ahal izateko. Bai ingurumenari jagokonez, bai arlo juridikoari edo hirigintzari jagokionez. Baita gizartean sortu dauen eztabaida biziagatik be. Gelditzeko erabaki hartzeko zailtasun nagusiak gaur egun ontziola dagoen lurzatiaren egoera juridikoan daude buruetan. Hedapen proiektuari zentzu osoa ematen eutsan kokapen hori izan da berorren bartute eta aldi berean ahulezia nagusia. Muruetak primeran betetzen zuen artearen eta naturaren arteko lotura ezartzeko paradigma. Baina aldi berean museoaren eraikin bat bertan Bainak horregatik aipatzen nituen eta ñabardurak, ze garaipen bat bada, baina era berean hitzok entzunda mina ere pentsatzen dut sentitzen duzuela, sentitzen duela, sentitzen dugula, nolabait, bueno, ba, astakeria hau gelditzeko borrokan neurri txiki edo handiagoan aritu diren eta aritu garen guztiak, ez? Mina eta duda barik ardura. Ardura. Proiektua bertan behera utzi dan egunean, entzutea aldun nagusi bat esaten, Murueta zala, natura eta artea biltzen zituen lekurik eta egokiena, hausnarketa ezaren paradigma da. Osea, horrek esaten diguna da, ez diotela buelta erdi eman, guk planteatu dugun arazoari. Muruetan daukagun biosfera erreserbaren lekurik eta zaurgarriena da. Babes gehien behar duena, momentu honetan, museo barik. Ontze momentuan arduratuta egon beharko lirateke Muruetak daukan egoera horrekin. Astilleroa zergatik dagoen hor. Astilleroaren emaki da, danok dakigu, iraungita dagoela. Hor jarraitzen du. Proiektu hau mahai gainean egon dan bitartean esaten ziguten astilleroa itsaso hitzak dira, astillero hau txatarra bat zala, irain ekologiko bat zala. Eta beraiek proiektu honekin guzti hori konponduko zutela. Lurrak deskutsatu, astilleroa atera, mirari bat egingo zutela. Oin proiekturik ez dago. Gure galdera da, zer gertatzen da astilleroaren partzelarekin, zer gertatzen da astilleroaren etorkizunarekin, zelan garbituko dira okupatuta dauden lur horiek. Ez dezagun ahaztu, lur horiek deskutsatzeko hitzarmen bat sinatuta dagoela Espainiako gobernuarekin. Hitzarmen horretan 13 puntu daude, 40 milioi euro. Eta bigarren puntua astilleroaren deskutsatzea izango litzateke. Zer gertatzen da? Nork dauka orain honen ardura? Guk hasiera hasieratik esan genion Elizabeth Etxenaueri, bigarren puntu hori, hitzarmen horretako bigarren puntu hori malbertsazio bat zala. Oin zer gertatzen da? Nor egingo da horren, nork hartuko du horren ardura? Eta gure galderak horiek dira. Puntu horretan, eremu horretan, espezieak eta habitata kontserbatzeko helburu bakarra egon beharko litzateke. Hori ez da aitzakietan, proiektu hau bertan behera uzteko arrazoietan aipatzen. Hori oso larria da. 372 zientzilariek esan deutsue gure padurak eta gure espeziek ez dutela beste inpaktu bat jasateko gaitasunik. Hori ez dozue kontutan eduki, aipatu bez, eta aipatzen dituzue administrazioetatik datozen eragozpenak. Beraien administrazioetatik datozen eragozpenak beraien legeak. Nork hobeto ezagutu beharko lituzke lege horiek beraiek baino? Oin aitzakiak dira lege horiek? Guk hori ez dugu ulertzen. Halan da be, oso pozik gaude proiektu hau bertan behera gelditu delako. Eta guk gure errelatua egingo dugu, inongo duda barik, herriaren garaipen bat izan da. Bi aldiz betetu dugu Gernika, eta jendeak proiektu honi egin dion oposizioa eredugarria izan da. Eta uste dut hor dagoela proiektu honen bertan behera gelditzearen arrazoi nagusietarikoa. Beste guztiak kontatu dezatela nahi dutena. Proiektua bertan behera gelditu da eta gu oso pozik gaude. Eider Gotxe ari zarete entzuten, entzuleok, Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kidea, Ramon Gezuraga ere gurekin dugu. Ramon, Eiderrek aipatzen du herri mugimenduaren garaipen bat izan dela, eta aipatu ditu ardura gabekeria politikoak, ikuspegi juridikotik, ikuspegi ekologikotik eta bestelakotik, bada beste bat, eta da herriaren nolabait lorpen hori ukatzea, aintzatespen negazio hori, ez egotea hitz bakar bat onartzeko, herriak esan digu ezetz, eta hori ere izan da, nolabait erabaki honen atzean, erabakia gauzatzeko ardatzetako bat. Hitz bakar bat ere ez da egon horren inguruan. Bai, hori da. Bai, totalmente, ados, baina 100%. Hau proiektu hasikeratik, ni Muruetakoa naz. Eta orduen, hor ze pasedan honetan lurretan eta ze gertatuan azken urteetan, dana dakitz. Hau proiektu hasikeratik niretzako ulertezina esan. Oin dela 3 urte hasi zanien, lehenengo zurrumurruek, esaten, bai, hau zelan alda izen. Zelan alda izen, Gerniken, Astran, lurre kutsatuta. Hore lurrak nora atarako die, no garbituko ditu, zelan egingo da hori? Behien akuifero bat, akuiferue kutsatuta. Zelan hori zelan garbituten da, zenbat urte behar dira da. Ni pentsatzen, jo, ba, teknikue dauz, gero, 83ko uholdetan, metro 2 ur egon ziran horretan lurretan. Orduen, bai, hori puntu ez zelan alda izen, museo batentzako, ena ben aitzuten. Pasarelia. Gero heltzen da Muruetara joeteko, han palafitozko estrukture bat egingo da, erraldoia. Jo, ni han, auzolanien Muruetakoek makine bat ordu da sartu dugu horren motak eta konpontzen eskuz ibiltzen ginen, eta oin ikusten duzu 6 metroko posti sartun estrukture bat handik ingo dala, ai bala letxe. Egin sinestuten. Heltzen da astillerure. Ma, astillerue. Hori, leku pribau bet, eta han, diru publikoegaz, notiziak dira, erosteko negoziazioetan dau diputazio eta holako notiziak. Periodikoetan fusiletan hasi zen hau, fusiletan, fusiletan, fusiletan. Apurka apurka jente movimentue, ikusten dut, eta sartzen zara plataforman, eta hor guez aurrerantza burrukan, eta burrukan, eta burrukan. Eta oin entzuten dutenien, ba hori, como que teknikoek honek gauzek hain evidentie direnak, ez ezela ikusi, eta herriek zelan bultzatu duen hori, nega edo berba bat hori buruz ez arretie, ba nik ez dut onartuten. Hori ulertu ezin da, ezin jau izan, ezin jau izan. Lehenengo berbi esan bidan hemen busturialdeak irabazi deu, herriak irabazi deu, eta naturak irabazi deu. Hori da lehenengo berbi esan bidabena. Gero, gerokoak. Eta garaipen hori nolabait, ospatzeko ere gara hemen, goizeko 11etan, plataformak berak agerraldia deitu du, Astratik bertatik, beraz entzuleok, zuzenean, euren, agerraldi hori entzuteko aukera ere izango dugu, hementxe gurekin, bigarren kafean. Tira, atzoko agerraldi hori, atzoko notizia hori, atzoko nolabait, uste zitekeenaren inguruko baieztapena, ez dakit zuek oraindik, Eider Ramon, eszeptizismo puntu bat ba ote zenuten, kezkatzen ote zizuen atzo gertatuko zenak, edo garbi zenuten atzo behintzat entzun genuena entzungo zenutela? Danak esaten zigun horrela izango zala. Azkenean, filtrazio pila bat eduki genituen hainbat eremutatik, eta danak bideratzen zuen, leku berera, ezta? Baina, guk ikusten gendun, 3 urte hauetan eduki duten jokabidea ez dala bat ere garbia izan, orduen horrek pizkatxo bat beldurtzen gintun. Eta beldur hori ez dugu ukatuko eduki dugula atzo prentsaurrekoa izan den momentura arte. Ez genekizen hau izango zan denboran luzapen bat, hau izango zan ubikazio aldaketa bat. Orduan, bueno, ba, entzutea nahi gendun, ezta? Eta, bueno, entzun dugu eta benetan bertan bera gelditu da eta oso pozik gaude. Eta lehen herritarren aipamena egin dozu, ezta? Eta nik hor bai nahiko neuke gehitzea hor martxan jarri zuten entzute prozesua. Entzute prozesu horretan guk apostu egin gendun gure beldur guztiekin, gure zalantza guztiekin, baina parte hartzea erabaki gendun. Eta hainbat jente konbentzitu gendun herriz herri, hitzaldiak emanez, entzute prozesu hori ez zan demokraziaren prozesurik eta gorenena, ze azkenean, entzun egingo gintuzten, baina kasurik ez, esan ziguten ez zala loteslea izango. Guretzako hori oso larria zan. Guk prozesu parte hartzaile bat eskatu genduen, ezta? Baina, bueno, hauxe eman ziguten eta esan genduen, bueno, goazen erraminta moduan erabiltzera, protesta erraminta moduan erabiltzera. Eta horrela konbentzitu genduen Busturialdeko jende asko. Zoazie, ez zaizue zein dan zuen iritzia proiektu honen inguruan, gelditu daitela dokumentatuta. Eta hor dago. Momentu honetan, ALC atara dituen datuetan, 660 narratiba publiko daude, web gunean irakurri daitezke, eta guk beti esaten dugu, jendea gonbidatzen dugu narratiba horiek irakurtzera. Ze errealitatea hor dago. Hor dago. Jenteak daukan gauza bakarra da ardura. Turismoak arduratzen dau, gure natura suntsitzeak arduratu egiten dau, etxebizitzaren kontuak arduratu egiten gaitu, eta azkenean hori da jenteak narratibetan banaka, banaka, banaka adierazi duena. Hor dago. A L C-koekin egon ginen, abenduaren 3an, eta bagenekizen urtarrilean publiko egingo dan txostena nondik nora joango dan. Eta txosten horrek kontrakotasun itzela dakar. Beraz, sorpresa gutxi. Baina egia da jokabide iluna eduki dutenen aurrean, beti eduki behar dala holako ardura edo zuhurtzi pizkatxo bat. Baina gu bagenekizen hasiera hasieratik proiektu hori Busturialderako ez zala proiektu egokia. Herritarrak aipatu dituzu eta guk herritarren hitza ere entzun nahi genuen, Gernikako kaletara bidali dugu Eneko Iturbe lankidea. Eneko, egunon, Gernikan zara eta norbaitekin zara gainera. Oso ondo Eneko, ba, jende gehiagorekin zaren momentuan, eskatu pasoa eta jarraituko dugu nolabait jendearen ba, iritzi horiek eta hausnarketa horiek entzuten, oraintxe entzun duguna esaterako oso oso interesgarria. Galdera bat bota digute txatean, labur-labur erantzuteko eskatuko dizuet, Ramon Eider, segituan gure hurrengo gonbidatu aurkeztuko dugulako, 11etan ere agerraldi izango duzuelako, eta gaur saioa amaitu aurretik, 12ak aurretik, bai sakonduko dugu gehiago etorkizunean, baina hemen galdera bota digute txatean, galdera bat, uste duzute beste nonbaitera mugituko dutela proiektua, bota digu hemen Txindiokerrek. Ba ez dakigu, baina bueno, atzo Miren Arzalluzek prentsaurrekoan esan zuen hausnarketa bat hasiko zutela, ze beraiek hedapen bat egin behar dute, eta bueno, hausnarketa hori hasten badute, suposatzen dut helburu batzuk edukiko ditula, eta helburu horiek izan daitezke, bai, beste leku aproposago bat bilatzea. Eider Gotxi eta Ramon Gezuraga, esandakoa, prentsaurrekoa izango duzue 11etan, entzungo dugu, oraindik saioa amaitu aurretik nahi baduzue berriro gurekin egon eta baditugu etorkizuna begira hausnarketa gehiago egiteko, baina momentuz utziko zaituztegu, ba, prentsaurreko hori behar bezala prestatzen eta guk ere entzungo dugu. Mila esker. Bueno, ba, entzuleok goizeko 11ak eta, barkatu, 10:44 ditugun honetan, agurtzen ari gara, Eider Gotxi eta Ramon Gezuraga, baina segituan, gurekin izango dugu hurrengo gonbidatua, hain zuzen ere, Jokin Alberdi Bideguren Gernika Gogoratuz plataformako kidea. Hemen gure txatean ere, ba, bestelako mezuak, Julen Goiuri, ontziolak Mundakako ezker olatua ere desagerrarazi zuen, pentsa, honen inguruan ere izan dira hainbat eta hainbat gorabehera, eta bestelako mezuak Indiokerrek jarraitzen du, ez? Nik uste dut ez dietela utzi eta herritarren presioa, ba, neurri batean ez zitzaiela hainbeste inporta, nahiz eta, ba, kriston lana egin den. Bueno, ba, bestelako iritziak ere jasotzen ari gara, baina tira, uste dut, ba, garrantzitsua dela, kronologia horretan ere bestelako min ekologiko horiek ere, ba, ekuazioan sartzea. Noski nik gogoan dut orain, badakit gaitik agian aldentzea dela, baino gogoan dut inguruan izan nituela hondalearen aurka manifestatu ziren hainbat pertsona, ez? Hainbat ekologista, txorietaz asko dakiten hainbat pertsona, Donostian, Santa Clarako uhartean, hondalea artelana egin behar zutela, eta horrek ere, hango ekosistema ere hankaz gora jartzen zuela, eta kexa horiek ez ziren inora iritsi, ez? Eta azkenean Cristina Iglesiasen hondalea artelana hantxe dago, Santa Claran eraiki zuten, obra egin zen eta hantxe dago, eta gaur ba, burura etortzen zaizkit horrelako adibideak, ez? Etorri zaizkit beste garaipenak, hemen txatean ere aipatu dituzten beste batzuk, eta pozik egoteko moduko eguna da, baino, ezin dut ukatu, etortzen zaizkidala, beste porrot batzuk. Bai, eta nik zentzu horretan, somatzen dut, ez orain, Eiderrekin eta hitz egiten genuenean, ba, bai, atzoko albistea, ba, berri ona dela, baina, ba, aipatu dugun, Miren Arzalluzen eta agerraldi horretan ere, ziurrenik, bertan esandako hitzak ondo aukeratutakoak ziren, herri mugimenduari aipamenik ez zitzaion egiten, eta uste dut, ba, herriaren garaipen hori errekonozitze ez horrek, akaso ematen duela, ez? Ba, bueno, mugak dira administratiboak, ingurumenari dagokiona, baina ez dugu baztertzen, ba, beste nonbaiten akaso, ba, proiektuari heltzea, eta uste dut, ba, Eiderrek eta zuten, eta gero akaso geroago, prentsaurrekoaren ostean ere landuko dugu hori, ez? Baina ez dakit kezka puntua edo egonezin puntu hori ere badagoela, ba, oraindik ere proiektua erabat lurperatu gabe dagoenaren, sentsazio hori dutelako. Bai, Indiokerrek esan du txatean, ez, herriaren presioak se la pela azkar eta gaizki esateagatik, eta nik esango nuke ez dela hori ez dela se la pela, baizik eta erabaki oso autokontzientea dela herri mugimendua ez aipatzea, justuki kontrakoarengatik. Ez bost axola dielako, baizik eta ikusten dutelako eta jakitun direlako horrek herri mugimenduek orokorrean ez gai honekin soilik duen indarra eta estrategikoa dela ez aipatzea hori. Tira, guzti honetan hausnartzen jarraituko dugu eta gobernantza ereduetan, bestelako gobernantza ereduetan, interesgarria delako, nolabait, ikuspegia zabaldu eta Guggenheim bai ala ez galdera hortatik ere haratago ba, lanketa egin nahi duen jendearekin aritzea. Gernika gogoratuz bakearen aldeko aztertegia da, bakearen inguruko prestakuntza eta ekintzaren arloko referentziazko eremua, eta UNESCOk bakearen hiri izendatu zuen Gernika, eta Gernika gogoratuzek herriaren simbologia sendotzeko ikerketa, Prestakuntza eta zabalkundea dituzte ardatz. Euren proiektu eta lanketa esparru anitzetan badira eztabaidaguneek eta gobernantza demokratikoak lurraldeetan bizitzarekin eta ingurumenarekin modu iraunkorrean bizitzeko beste modu batzuk pentsatzeko eta eraikitzeko estrategiak, hala nola bizitzarako lurraldeak egitasmoa, lurraldea bizitzeko beste modu batzuk eraikitzeko gakoak metatzea ahalbidetzen duten jakintzak, metodoak eta ikaskuntzak partekatzen ditu bizitzaren iraunkortasunari lehentasuna emanez, eta noski lurraldea bizitzeko moduak eta alternatibak eraikitzerakoan Urdaibaiko Guggenheim proiektua ere izan dute analisirako esparru. Hala ere, aipatu bezala Guggenheim bai ala ez galdera zentraletik harago joan nahi izan dute erakundean eskualdearen dimentsio sozioekonomikoa nola zaindu hausnartuz, gaitasun kolektiboak indartuz eta gobernantza ereduak birpentsatuz. Gernika Gogoratuz elkarteko presidentea, Jokin Alberdi Bidaguren gurekin dugu gaur, Euskal Herriko Unibertsitateko zuzenbide konstituzional eta Europar Batasuneko zuzenbide irakaslea, Hegoa Institutuko ikertzaile taldeko kidea eta Madrilgo Unibertsitate Autonomoko Afrikar ikasketen taldean parte hartzen duena, Mozambike, Kolombia edota Euskal Herria, Urdaibai kasu honetan izan dira bereziki nazioarteko ikerketa arloko proiektuen erdigune, eta gaur etxean dugu esan da bezala Gernika Gogoratuz elkarteko presidente modura, Jokin Alberdi Bidaguren. Egun on eta eskerrik asko Jokin gurekin gaur egoteagatik. Eskerrik asko zueri konbidatzeagaitxik eta bueno, egun on ez dut esan eta. Hori da, egun on. Bueno, lehenik eta behin eta nahiz eta harago joango garen, galdetu behar dizut atzoko, bueno, ba, notizia horrengatik, Guggenheim Urdaibai museo proiektu hori bertan bera geratze horrengatik, esan dugu lehen ere, ze harago joan behar dela, baina notizia bera ere baloratu eta horren inguruko iritzia eskatu behar dizut. Bueno, egia da guk Gernika Gogoratu zen moduan ez dugula inoz, holan adierazpen errotundo bat, egin, gure posizioz, ze bueno, gure taldean be posizio ezberdinak, egon direlako, baina bueno, argi eduki dugu beti Guggenheim Urdaibai proiektuak ez zituela behar ziren baldintzak betetzen. Eta orduan alde horretatik, pozik gaude, ez? Eta hemen mahaian eztabaidatzen egon zarete, ia herri mugimenduaren, garaipena den, ala ez, eta argi dago herri mugimenduaren garaipena dala, baina horretaz gain be bai kontuan izan behar dugu, komunitatearen, garaipena dala, ez? Eta hori da azpimarratzekoa, ez? Komunitateak, orain, ez dauka zergatik izan behar proiektu bat, zeinek kolokan jartzen zituen, oreka, sozioekologiko ekonomikoa, eskualdeko oreka sozioekologiko ekonomikoa. Orduan, pozik ere, ez? Zoriondu behar dugu Stop Guggenheim eta beste elkarte guztiok, baina zoriondu behar dugu bai eskualdeko, Urdaibai Busturialdeko biztanlegoa. Aipatu dut lehen ere ez, nolabait begirada zabalago bat ematen saiatu zaretela gaiari, gobernantza eredua aipatzen da zuen, analisitako askotan, ez dakit horrelako erabaki batean, bai proiektu hau gauzatzea, baiezko denean eta proiektu hau gauzatzea ezezko denean, ez ote den gobernantza eredu hori edo gobernantza eredu, sendoago baten falta, agerian geratzen, ez ote den baiezkoa eta ezezkoa, eredu horren, gabezia edo ahuldadearen, adibide bat. Bueno, gu precisamente, orain dela 8 urte hasi ginen aipatu duzun, proiektuarekin, ez? Gatazka lurraldeen, proiektu hori edo orain deitzen dana, bizitza lurraldeen, egitasmo hau, ez? Orain dela 8 urte hasi ginen, gure eskualdea, Busturialdea, ikertzen eta, beti ikerkuntza parte hartzaile, bide batetik, ez? Orduan, hainbat, urte daramatzaguz, komunitatearekin eta gizarte antolatuarekin, eskualdeko hausnarketa bat egiten, zeintzu diren arazoak, zeintzu diren erronkak identifikatzen, eta gero proposamenak egiten, ez? Eta, hori gauzatu dugu, esango dut, plan, proposamen, garapen plan, garapen sozioekologiko, plan proposamen, bat, ez? Alternatiboa nahi badugu, baina behetik sortua, ez? Hau eraiki dugu, eragile ezberdinekin. Eta gero, orain gabiz, gutun ekologiko batekin, gutun soziologiko batekin, eta aipatu duzunez, gure ardatzean gobernantza eredua dago, ez? Horregatik hasi ginen orain dela 8 urte prozesu honekin,. Bueno, eskualdeko eragile ezberdinek aktibatzeko eta eskualdeko etorkizun alternatiboak birpentsatzeko asmoarekin. Eta prozesua bera da, gobernantzaren ereduaren aldatzeko aldarrikapen bat. Ze ikusten genduna zan, bai garapen proiektuak edo Guggenheim egitasmoa, ez, Urdaibairako Guggenheim egitasmoa, egiten zala, gobernantza eredu ez apropos batekin, ez? Nun ja erabakiak hartunda zetozen eskualdera, eta gure lana izen da, gaitasun kolektiboak, dagozen gaitasun kolektiboak eskualdean indartzea, ez? Eta orduan, gure ikerkuntza eta gure prozesuak izan dira horretara bideratuak egon dira. Jokin Alberdi Gernika Gogoratuzeko presidentearekin ari gara, entzuleok, gaur Astratik Gernikatik zuzenean esan da bezala, Stop Guggenheim plataformak ospatu duen atzoko notizia horren inguruan, eskualdeari begira jartzeko eta bestelako gai batzuei ere begira jartzeko, aipatu du Jokin Alberdi gutun ekologikoa eta gutun ekologikoari heltzen dion edonork, topatzen du nolabait, lehenik eta behin atzera begirako bat, Oka Ibai Arroaren UNESCOren biosfera erreserba deklarazio hortatik hasi, eta nolabait, halako, errestaurazio, zaintza, nolabait beharrezko konpromiso batzuk, egin behar batzuk, aipatzen dugu hausnarketa, baina zuek, esparru zehatzetara ere bazoazte ondoren, nolabait txosten hauetan, Jokin. Bai, plan horretan, ez, 2025, 2035 urteko plan horretan ere aipatzen da, baina gutun ekologikoan, indar gehiago emoten zaio, ez, ulertzeko ere bai gutun ekologiko hori dala, baliabide bat, ez, bai erakundentzako, bai gizartearentzako, biosferaren etorkizunako erronkei aurre egiteko edo, ez? Eta, zuk aipatu duzunez, dokumentu horretan, azken bi urteetan lantzen egon giren dokumentu horretan edo gutun horretan, aurreikusten dugu, baso autoktonoa lehenarazteko plana, edo ibai sarea lehenarazteko, edo blindatzeko, beharra be bai, ez? Edo padurak, eta landare inbadatzaileak, deuseztatzea, edo uholde arriskuari aurrera egiteko bai jarduketa berriak pentsatu behar direla, edo berotegi efektuko gasen, isuriari edo energiari eta aztarna ekologikoari buruzko, jarraipen indizeen, baten beharra, ez? Orduan, hor badaude, printzipio, balore eta neurri zehatz batzuk, ez? Arlo ekologikoan, biosfera babesteko datozen urteetan, egin edo behar, direnak. Baina, hori landu dugu esparru bat bezala, ze guri arduratzen gaitxuna dire bai besteak, ez? Eta orduan, hor, badaude etorkizunari, osea, eskualderako etorkizunari buruzko, gako batzuk, ez? Orduan, sakondu behar dugula eskualdearen diagnostikoan, edo, edo, bai ulertu behar dugu eskualderekiko zor ekonomiko eta historiko bat dagoela, eta orduan, erakunde beren erantzukizuna daukatela horren aurrean. Orduan, ez dakit, seguramente nik ez dut entzun, baina hor egon dira bai ahots kritiko batzuk, eta orain zer, ez, galdu dugu agian Guggenheimaren, trena, eta, hori da, ez, be bai pertsona horiek, ez, aukera galdua ikusten, dutenen horiei, deitu eta eskualdeko etorkizunaren eztabaidara gehitu behar, ditugula. Edo baina, beste gako importante batzu dagoz, ez? Esate baterako, jarraitu behar dugu, planteamendu batekin, baina ez bakarrik, garapen ekonomiko, foko hartzen duen, plan batekin, baizik eta, bai, txertatu behar dugu irizpide ekosozialak, ze azkenean, ingurumen eta ondasune komunen babesa, behar beharrezkoa dalako, ez? Eta hori beti benetako beharrak, kontuan izanez, ez, norbaitek kanpotik asmatzen dauen, behar bat sortu ez dala beharra, eta gero, horren gainean, urteak ematea eztabaidatzen, ez? Importanteagoa da eskualdeko etorkizun alternatiboak, birpentsatzeko, eta bai positiboki hartu behar dugu, atzo erakundeek botatako erronka. Eta gu prest gauz hori egiteko, eta gainera eske egiten egon gara 8 urtez, ez? Gu prozesu honetan eta beste batzuk beste prozesu batzuetan. Entzute prozesuak ondo daude, baina behar duguna da deliberatzeko esparru anitz, nun simetria batean, bai gizarte eragileok, bai erakundeek, bai enpresaburuek, bai komunitatea, eskualdeko etorkizunerako lehentasunak edo definitzeko, eta gero administrazioek hornitzea fijatzen diren lehentasun horiek. Zuek udaberrian kaleratu zenuten plan sozioekonomiko hori, bertan aipatzen zenituen, ez? Aipatzen ari zaren esparru batzuk, jasangarritasuna, ekologiaren zaintza, baina baita esaterako ekonomiaren dibertsifikazioa edo plan ekonomikoen dibertsifikazioa, aipatzen zenituzten epe ertain eta luzean planteatu beharreko estrategia zehatzak, nolabait esan daiteke Gernika gogoratuzetik egin duzuen lan honetan posibilismoa eta pragmatismoa ere badagoela, alegia, analisiak ez dira airean geratu, analisiak oso lurrera jaitsitakoak ere badirela, Jokin. Bai, ez da bakarrik gure analisia, da jendearen, elkarteen, alderdi politikoen, eragileen analisia. Guk egin duguna da erreztu prozesua, ez? Eta gero, informazio horren pilaketa, eta gero, liburuak Gaur, eta busturialdearentzako. Liburuak eta publikazioak argitaratzea, bai gizarte zibilak eta bai erakundeek, diagnostiko hobe bat izateko. Baina bai, hor ekonomian, bai biosfera babesteko, bai azpiegituran arloan, edo bai gizarte mailan, ze askotan hori ahazten dugu ere. Esate baterako talde baztertuek nola parte hartzen duten be bai eskualdearen etorkizunean, ze askotan kanpoan ixten doguz eta euren beharrak ez dira ailegatzen, ez? Bai, migrazioa eta euskara, orain oso mahai gainean dago, baina hori bai identifikatuta izan dugu bai aspalditik eskualdean, agian ez dugu hainbeste landu, ze fokoa beste puntu baten izan dugu nahi eta nahi ez, ez? Ari gara entzuten dagoeneko agerraldi hori, Stop Guggenheim Urdaibai plataformaren agerraldi hori, goizeko 11ak ere baditugu, segituan azken ordukoaren bila joango gara, baina Jokin Alberdiri eskerrak eman behar dizkiogu gaur bere eginkizunak ere baditu Euskal Herriko Unibertsitatean, 11ak arteko epea lapurtu behar genion, beraz, Jokin, mila esker jarraitu lanean Gernika gogoratuzetik, lan mardul sakon eta esango dugu anitza ari zaretela egiten, eta jarraitu lan horretan, eta eskerrik asko berriro gaur gurekin izateagatik. Eskerrik asko zueri aukeragaitxik. Entzuleok, bagoaz, agerraldi hau entzutera zuzenean. Argudio merkeekin estali nahi dute beren hausnarketarik eza. Burokrazia eta auzi administratiboak aipatu dituzte. Kutsadurarekin arazoak daudela ere esan dute. Azaldu dute ontziolak uko egin diola lurrak saltzeari. Argudio horiek seriotasun falta eta arduragabekeria baino ez dute erakusten. Herritarrok hasieratik dakigu zergatik baztertu behar den Guggenheim Urdaibai proiektua. Alde batetik, proiektu honek kalte ekologiko larriak eragingo lituzke. Eta ondotxo daki hori komunitate zientifikoak. Hasieratik ibili baita horretaz ohartarazten. 372 zientzialarik hala esan digute. Bestalde, Urdaibai biosfera erreserba babesten duten legeekin ezinezkoa da proiektu hau bideragarri izatea. Nahiz eta agintariek behin eta berriro saiatu diren lege horiek saihesten. Gainera, horrelako egitasmo batek ez du inondik inora gure eskualdearen egoera sozioekonomikoa suspertuko. Alderantziz, prekarietatea eta gure nortasuna galtzera kondenatuko gintuzke. Arrazoi horiengatik jardun dugu borrokan agintarien eta erakundeen aurrean. Arrazoi horiengatik atera gara kalera behin eta berriro, azken 3 urte hauetan. Eta horrexek gerarazi du Guggenheim Urdaibai proiektua. Herritarron presioak, herritarrok kontra egiteak. Busturialdeak ezetz esan du. Herritarrok ezetz esan dugu. Eta hori Entzuleok, Eider Gotxi ari gara entzuten, esan da bezala Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kidea, duela minutu gutxi ere gurean uhinetan zuzenan entzun ahal izan duzuena, eta geroxeago ere entzuteko aukera izango duguna. Guk salto txiki bat egin behar dugu estudio zentraletara, azken ordukoaren bila. Euskal Herrian eta munduan gauzak gertatzen ari direlako. Itxaso Leon Kareaga, egunon. Kaixo, egunon, bai, entzun berri dugu Eider Egotxi, Stop Guggenheim Urdaibairen agerraldia, eta bigarren kafean ere gaia lantzen ari dira gaur goizean. Aipatu behar dugu egunean zehar ere jarraituko dugula hari horretatik tiraka, baina oraingoz, azken ordua kulturaren eskutik datorkigu. Aipatuko dugu Baga Biga Iga Maurizia izango dela loraldiaren 2026ko edizioko leloa. Euskal kulturaren industria eta sormena sustatzen duen proiektuak etorkizunera begira jarri du bere iparrorratza. Hain zuzen, atzokoan, astearte gauean, bere komunitatea bildu zuen 30. urteurrena ospatu berri duen Bilboko Kafe Antzokian, eta bide batez, 2026ko martxoko edizioa martxan jarri. Sarrerak salgai daude dagoeneko. Aipatu lokalean bildu zituen festibalak bere ekosistema osatzen duten eragileak, erakundeak, babesleak, sortzaileak, bidelagunak, enpresak eta lorezainen komunitatea topaketa berezi batean. Helburua argia, 2025ean elkarrekin eraikitakoa ospatzea eta datorren udaberrian iritsiko den festivalaren edizio berriaren ateak zabaltzea. Topaketaren une zirraragarriena 2026ko edizioaren aurrerapenarekin iritsi zen esan bezala, Baga Biga Iga Maurizia lelopean, Loraldia Festivala martxoaren 9tik 28ra bitartean itzuliko da Bilbora 12garrenez euskal kulturaren proposamenik berritzaileenak plazaratzeko asmoz. Eta edizio berriaren ardatzak eta programazioa ere aurkeztu dira. Diziplinen hibridazioa, modernitatea eta euskal kulturaren begirada unibertsala. Guztira 25 proposamen eskainiko dira eta 29 ekintza burutuko dira. Programazio artistikoari dagokionez, musika, dantza, antzerkia, esperientzia digitalak, zinema, literatura, bertsolaritza, naturatik ibilbidea eta murgiltze esperientziak izango dira. Publikoak bere lekua ziurta dezan, 2026ko Loraldia Festivaleko ekintza gehienetarako ia sarrerak, abenduak 17 honetatik aurrera, gaur bertatik aurrera eskuragarri daude www.loraldiafestivala.eus webgunean. Eta trafiko aldetik ere badugu gaurkoan, aipagai esanguratsu bat, izan ere Ipar Euskal Herriko abeltzainen protestek 5 kilometroko auto-ilarak sortu dituzte asteazken honetan 9:00 aldera Biriatun. AP zortzi autobidean Frantziako estaturako noranzkoan Lakuako segurtasun sailak jakitera eman duenez. Asteartean izandako arazoen ondoren ilarak gaur goizeko 8:00 hasi dira Behobiako mugan ibilgailu astunek izandako mozketen ondorioz, baina autoek ez dute inolako murrizketarik izan. Ertzaintzak zehaztu duenez, muga irekita dago eta kamioiak eskuineko erreian daude, harik eta bata bestearen atzetik pasatzen diren arte. Ezkerreko erreia berriz ibilgailu arinen trafikoari irekita dago. Auto-ilara horien aurrean ertzaintzak ibilgailu astunei gomendatu die ez zirkulatzea eta arinei berriz zuhurtziaz zirkulatzea eta ahal den neurrian AP zortzi autobidea erabiltzea saihestea. Abeltzainak, esan dugu protestan ari dira Frantziako estatuko agintariek hartutako neurrien ondoren dermatosi nodular kutsakorraren aurrerapena geldiarazteko behi haziendaren buruak sakrifikatzeko. Zehazki honako hauek eskatu dituzte: sakrifizio horiek bertan behera uztea, proben finantza laguntzaren eta laguntza psikologikoaren eta giza laguntzaren programak ezartzea kaltetutako abeltzainentzat eta osasun zerbitzuek erabiltzen dituzten metodo intrusiboak eta errespetuzkoak alde batera uztea eta poliziaren indarkeria amaitzea. Aipatu dugu autopilaketak esanguratsuak izan direla gaur goizean, aipatu puntuan, eta uneotan trafiko zuzendaritzaren azken aktualizazioari begira, esan dezakegu 6 kilometro ingurukoak direla. Adi, beraz hor inguruan ibiliko bazarete, eta besterik gabe 12:00 jarraituko dugu azken orduaren berri ematen. Eskerrik asko Itxaso Leon, esan da bezala eguerdiko 12:00 informazio gehiago hementxe, Naiz Irratian, eta guk hementxe jarraitzen dugu entzuleo Gernikatik, Astra Gernikatik, hementxe gugandik oso metro gutxitara agerraldi publiko hori ari da nolabait protagonizatzen, Stop Guggenheim Urdaibai plataforma bera, orain arte Eider Gotxe aritu gara entzuten, eta orain Ramon Gezuraga bera, bueno, nolabait gazteleraz ari da, Eider Gotxik helarazi duen mezu berbera Este proyecto provocaría graves daños ecológicos, algo que la comunidad científica. Eta laburtuko dizuegu, bueno, nolabait Eider Gotxiren ahotan entzuten ere aritu garen hori. Bueno, kalte ekologiko hori nabarmendu dute, kalte ekologikoa, kalte soziala, nolabait herri baten borondateari entzun ez izana ere, hor jarri dute azpimarra, eta batez ere, bueno, lehen ere gurean, ez, azpimarratu du Eiderrek,. bueno, badaudela legetik kanpo gauzatzen ari diren hainbat estrategia politiko eta horiek ere mahai gainean jarri dituzte. Deialdia luzatu dute otsailaren 7an erdu denak Gernikara, horrelaxe oihukatu du Eider Gotxik, ospakizun eta aldarrikapen eguna izango delako, esan behar diegulako gure agintariei hemen gaudela eta zer nahi dugun eta zer ez dugun nahi eta gu entzutea beharrezko izango da, eta Eider Gotxik berak zoriondu du Busturialdea eta zoriondu du Euskal Herria, esker mezuak ere izan dira Goiuri, hilabete hauetan guztietan nolabait babesa adierazi duten, kultur eragile, eragile sozial eta bestelako guzti horiei ere, eta egia esan, tira, aldarrikapen oihu horietan poza eta nolabait, asebetetze puntu bat ere nabari zaie plataformako kideei. Bai, nei asko gustatu zait Eiderrek esan duena, ez? Aipatu du guk gure errelatoa egingo dugu inongo duda barik herriaren garaipena izan da. Eta politikariek ez badute esaten, guk esango dugu, ez da? Herriaren garaipena izan dela zalantzarik gabe, hemen egon badagoela herri mugimendu bat sekulako indarra egin duena eta beraiei zor diegula benetan aurrera pauso bakoitza eta hona iritsi izana, beraz, horixe ez, bide ofizialetatik ez bada esaten, hementxe herriak aldarrikatuko du herriak egin duela. Eskerrik asko, Ramón. Gracias desde Busturialdea a todos los rincones de Euskal Herria, a todos y cada uno de nuestros vecinos, vecinas, a los que habéis mantenido esta plataforma. Eskerrik asko zuen lanagaitik. Hoy estamos aquí. Ha ganado el pueblo, ha ganado Busturialdea, ha ganado Urdaibai. Somos conscientes de que esto no acaba aquí. Ze polita. Bai, hunkigarri ari zaigu geratzen, edo gertatzen, barkatu, hala sentitzen dugulako, Julen Goikoetxea kanpoan izan da, eta bertan, giro ere bada, egia esan ordua ere ez da, ehunka pertsona biltzeko ordua, baina hainbat, plataformaren lagunkide, badira, hementxe extra kanpoan ere, hainbat hedabide ere bai, nolabait, gu bezalaxe hau kontatzen, Julen. Hori da ikusmina piztu duen agerraldia da, zuk esan duzu akaso, asteazken bat, goizeko 11ak ez da ordurik egokiena jende mordoxka bat batzeko, baina entzulen artean, Astraren sarrera hori ezagutzen duen jenderik baldin badago, nolabait ere, Astraren fatxadaren zabalera osoa kasik hartzen du dagoen jende multzoak, batzuk, plataformako kamisetekin, plataformako banderolekin jarrita daude, adin guztietako jendea, dena esaten hasita, jende gaztea dago, helduaok ere bai, ja urteetan aurrera joandakoak ere bai, eta entzuten ari garen moduan, hortxe bi bozeramaileak ere hizketan ari dira. Komunikabideen aldetik ere ikusmina somatzen da, badira kamarak, badira prentsa idatziko kazetariak, badira irratietako, kazetariak ere ikusten ditugu. Beraz, hori, esan dugu, akaso ez zeola masiboegia, baina, lagin polita dago. Tira, hortxe ari dira agerraldi horretan, esan du bezalaxe. Bai, bai, ez dago salgai! Urdaibai! Gerora izango dugula Eider Gotxi eta Ramon Gezuragarekin, itxi aurretik nolabaiteko etorkizuna begirako hausnarketa egiteko aukera, eta hortxe, plataformako kideak, Urdaibai ez dago salgai mezu horiekin. Segituan Eneko Iturberekin bat egiten saiatuko gara, hain zuzen ere, bera Gernikako kaleetan baitago, bertan herritarren eta gizarte zibilaren iritzi horiek ere biltzeko, eta segituan Astrako kideak ere gurekin izango ditugu, ze hementxe nere bizkarrean, ez, zure ezkerrean, Goiuri, zure eskubian, Julen. Hori da. Hementxe gure alboan dagoen oholtza honetan, bihar esaterako Olatz Salvador ariko da, eta Sara Zozaya ariko da. Hori da. Kontzertua eskaintzen Idoia Azurmendiren gaixotasuna Sara Zozaiak ordezkatuko duelako, edo hobeto esan da, gaixotasuna ez, Sara Zozaiak ordezkatuko du Idoia Azurmendi, Idoia gaixo dagoelako eta gripeak jota dabilelako. Berriz ere bat egingo dugu Eider Gotxiren mezu horrekin. Agintariek egin beharko luketena egitea izaten jarraituko dau. Agintariek esan ziguten proiektu honek ekarriko zuela Busturialdearen lurren deskutsatzea. Astillero horri Itxaso Atutxak txatarra deitu zion. Irain ekologikoa deitu zion. Eta esan zigun proiektu honek astillero hori hortik atarako zuela. Proiekturik ez dago. Nork atarako du astillero hori hortik? Instituzioek atarako dute? Bueno, gu behintzat herritarrok saiatu egingo gara. Eta hori izango da gure hurrengo urratsa. Hemen dago txostena, txosten honetan kriston inbertsioa dago, hor atzean dauden guztien aportazioekin egindako txostena da, eta honekin aurrera egingo dugu. Eta saiatu behintzat saiatuko gara, lur horrek errestauratu egin behar dira. Emekida bat daukatelako iraungita, eta lur horrek Estuarioari bueltatu behar zaizkiolako, Padurari berea dena bueltatu behar zaio. Eta hori izango da gure hurrengo borroka. Pues, Bueno, uste dut hemos comentado que ekitaldia pixkanaka amaitzen ari da, hortxe euskera eta gazteleraren arteko txandakatze horretan, eta aipatu dugun bezala, gaur egun lasaiagoa du Astrak, nahiz eta akaso guk geuk aztoratu ditugun Astrako kide eta lagunak, baina bihar kontzertua izango dute Olatz Salvadorren eskutik, baita, bueno, ba, Sara Zozaiaren eskutik, eta horrexegatik, ba, segituan bere arduradunak gurekin izango ditugu. Olatz Salvadorren kantu batekin egingo ditugu hurrengo minutuak entzuleok, eta oraindik Astrako kideekin ariko gara segituan. 5 minutu diote, bai, 30 badira hobe, Olatz Salvadorren kantua jarriko dugu, eta segituan izango gara eurekin entzuleok, eta tira, ba, esan da bezala, gerora oraindik aukera izango dugu, hementxe Eider Gotxi eta Ramon Gezuragarekin aritzeko, Aitor Etxeberria Zarraga ere gurekin izango da, beraz, oraindik minutu ederrak egingo ditugu zuekin entzuleok eguerdiko 12etara bidean. Hutsetan, sustraiaren trazaoan, ostorizko erreka bat, begiak hartu dizkizu lambroak, ta hor zurietan sagar gorriak, bihotzak ere lorategian, izotza ez. Olatz Salvadorren Basan kantua entzungo da bihar hementxe Astran, ia ia gu gauden tokian, zentimetro batzuk gorago, baina Eneko Iturbe lankidea ere prest daukagu, gaur Gernikako kaleetan, gernikarren iritziak biltzen, Busturialdeko jendea izango da gaur Gernikan eta euren iritziak biltzen, beraz, Eneko Iturbe, egun on berriro eta konta iguzu norekin zaude. Ikusten ez dugunaren gainean. Eskerrik asko Eneko Iturbe, jarraitu gure bestelako herritarren eta iritzi horiek gurera ekartzen, eta uste dut oraintxe entzun dugun herritar honek aipatzen zuen ere, hain da agerikoa, ez den, bueno, egin behar badute, egin dezatela leku egokiren bat izango da, ez Urdaibai erdian, ez da, ez dakit, soziologian doktore izan behar, ez da, ez dakit, ingurugiro zientzietan masterduna izan behar, hausnarketa hortara heltzeko. Hau ere bada kontu bat uste dut denok mahai gainean eta buruan izan duguna, baina tira, bestelako iritzirik ere izango da, eta Enekok horrelakoak topatzen baditu, guk ekarriko dizkizuegu, hurrengo minutu hauetan. Baina hurrengo minutuetan ere, gai gozoagoen inguruan, aritu nahi dugu zuekin, entzuleok. Sinestu nahi nuke baina zakar da giroa. Ez baietan hain estu dator oraina, azkarregi goaz. Gero horiek balego norantz da. Ospakizun bat zuten aurretik eta hasierako ilusio eta gogo berbera eta mezu bat argi gaudenontzat eta etorriko direnentzat, halaxe esan zuten, hein gu eta eingo gu, eta Astrak 20 urte horiek betetzearekin batera, guk ere bagenuen gogoa hemendik, aritzeko, beraz, dena ere lerrokatu zaigu, Astra kideekin ariko gara, eta eurekin ere nolabait ospatu, gaur ospatzen ari garena, Urdaibaik ez duela, momentuz behintzat, eta hor eszeptizismo eta etorkizuneko beldurrak ere, norberak kudeatu beharko ditu entzule, ze ziurtasunik ere, ez dakit inork izan dezaken, baina behintzat momentuz ospakizun horretan, geratuko gara, eta ospakizunen artean noski, Astraren 20 urte muga ere ospatu beharra daukagu. Asier Musatadi eta Malen Torre Astrako kideak, gurekin, ditugu hementxe, euren etxean, ez esango dugu, gurera etorri dira, baina hobeto esan da gu etorri gara eurengana. Bikote, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Aupa. Egun on, bai. Bueno, zer moduz zaudete? Ondo. Ondo, esan duzu lez, ospakizun betien, egunero, mobidak azastran, triptikoak jarri behar izan dugu gure aurrera, jakitzeko. Ez que broma gutxi dauka, eh? Jakiteko zer esan, Broma gutxiko egitarau antolatu duzu, eh? Bai. Bai. Aizue, hala ere, esango dut, ospakizuna aurrera doa, baina buruhausteak ez du etenik. Lehengoan, saio hau lotzeko ere, zera beste zuen kide batekin, Gezurekin ari ginela, eta, jo, izango al da eskualde honentzat berri onik, eta, gogorra izaten ari da, eskualdeak baditu bere arazoak eta horien inguruan ere aritu gara beste hainbatekin, baina Astraren, ospakizun honek ere buruhauste batzuk eman dizkizu, ez zoritxarrez, Malen. Bai, bai, gainera, nire kasuan langile bezala, bai badakarrela karga bat egunerokotasunean eta ez bakarrik, arratsaldeko ekimenetan, baizik eta ekimen bakoitzak, dauzkan, atzeko lan horietan, askotan lan ikusezinak eta gero eskertzen direnak, ez? Eta orduan, nik uste, egitarau honetan zehar, bai joan garela egunera. Osea, gaur zer behar da, eta, hori egunean prestatu eta aurrera egin. Eta horrela egunero, eta ateratzen ari da, bai. Ateratzen ari da, nahiz eta hori, etengabe nolabait, inprobisazioan edo birkudeaketan aritu behar izan, duzuen. Atzo ere uhinetan aipatu genuen, biharko kontzertu horretan, Olatz Salvador eta Idoia Asurmendiren kontzertuan, Idoiak ezingo duela egon, gaixorik dagoelako, gaixorik dago euskal eszena erdia. Egunotan hitz egin dugu, besteak beste Ines Osinagarekin, bera ere gripeak jota, Eneritz Furiak berak hainbat kontzertu bertan bera utzi ditu, antsietateak eta akaso, bai, gaitz sakonagoek eraginda, Miruaren kontzertuarekin ere, hiru kideen gaixotasunak ere, eragin zizuen bertan bera uztea, Asier, haze asteak, eh? Eta gainera, heriotzak Eduardo du izen antzezlana be bertan bera geratu zan. Ara. Nire arrapesten behintzat, Durangon, juergan, eta bueno... Hori esaten ari nindoa, jendea ze kristo ibili da Durangon aurten, Bai. orain horrela egoteko. Baina justo, WhatsApp-tan, bihar ezingo dira egon, ze, beste arazo batengatik, eta, baina, nik uste dut gero buelta emontxogu asuntoari, beti topatu dugu aurrera eitzeko modue, biharko be bai, adibidez, Olatz eta Sara Zozaya izango dire, ikusten da gero baduzela beste batzupe prest guri laguntzeko, eta parte horretatik, pozik. Eta eskertzen da baita ere azkenengo momentu, 4 egun arinago abisatu eta baiezkoa jasotzea, asko baloratzekoa da baita ere. Eta ez dakit beti dagoela euskal eszenan prest norbait, azkenengo momentuetan baiezko hori emateko. Así que hori baloratzen dugu pila bat. Eta ze ona ez, eszenak, behintzat eszenaren gehiengoak militantzia hori ez duela galdu eta elkar laguntzeko eta hau bezalako etxe batek zulotxo bat duenean zulo hori tapatzeko prest egotea. Bide batez, Sara Zozaiaren zuzenekoa ikusi genuen Durangoko azokan, Ahotsenean, entzuleok, Busturialdea, Gernika eta urrunagotik ere zatozte Astrara, ze Olatz Salvadorren kontzertu ikaragarria izango da eta Sara Zozaiarena ere bai, talentu ikaragarria dauka Sarak eta oso oso kontzertu nolabait, sarkorra, geruzez betea, etengabe aldakorra, looperrak, gitarrak, teklatuak, sintetizagailuak, ahots geruzak, oso oso kontzertu berezia da. Diskoaren defentsa on bat egiten duena, baina diskotik haratago doana, Julen, Sara Zozaiak badauka, Bidaia bada, ez? Bai, bidaia oso bat eta imaginario propio bat, ez? Bai, eramaten zaitu, giro ezberdinetara, bere kantaera horrekin, eszenatokian kokatzeko posizioa berak ere bai, ez, erdi, publikoarekiko erdi zeharkako posizio horretan, eta bai, zuk esan duzuna, ostegun iluntze baterako, Gernikara etortzea, Euskal Herriko puntu batzutatik akaso urrun xamar, baina hemen, Busturialde haratago ere, etorri dadila jendea, ze damutu, ez zaio damutuko. Oso ondo ari zarete, baina hoi bihar da, eta gaur ere badago hitzordua. Hortxe ari nintzen, justu egitarau aipatu dute eurek, eta nik ere egitaraua ireki behar nuen, ze hau, ez gure gidoian eta ez gure buruan, txertatzea ez zen, bat ere erresa izaten ari, gaur bertan mahai ingurua duzue. Bai, hori da. Etorriko dira lau hizlari eta dinamizatzaile bat, eta dira, 20 urte hauetan zehar Astrako kide, izan diren lau pertsona eta baita dinamizatzailea ere bai. Batzuk 20 urte guztietan egon dira aktibo, beste batzuk urte konkretu batzuetan, hasierako okupazioan, eta bar. Eta beraiek emango dizkigute pautak baita ere etorkizunera begira, ez dakit, transmisio horretan, igual, agian ja badutenez, osea, ja bastante, helduak direnez, igual relebo bat ematea, gazteei, horrek hori behar bada, duelako Astrak, ez ezta? Gazteak zelan erakarri eta transmisio hori, zelan egin baita ere, Astrak ez galtzeko daukan hari hori. Aipatu dugu, ez, lehen ere, herriko eta eskualdeko hainbat, eragile sozioekonomiko eta bestelakoekin, hausnarketa prozesuak, prozesu parte hartzaileak, Astran bertan ere egokitu zaizue horrelakoak egitea, nolabait etorkizun hori nola definitu, belaunaldi aldaketa horiek, programatzeaz ari gara, eta noski programa hori egitarau hori begira jarriko gara, baina Astra etengabe dago, barne kudeaketa, etorkizun kudeaketa batean, Malen. Bai, hori da, eta, horregaitik baita ere existitzen dira hemen kilometroak deitzen diogun hori, direla, ez dakit, prozesu bat bezala, osea, irauten duena denboran, eta, dira barne mailako eztabaida horiek. Edonor da, osea, ongi etorria eztabaida horietara norbanako bezala, eta, eman dezake, bere ikuspuntua Astrarekiko, modu asanbleario batean. Eta, 4 kilometro egin dira orain arte, eta bosgarrenaren bila goaz urtarriletik aurrera, pixkat, inflexio puntu bezala erabiltzeko momentu hori, eta, aurrera begira ze erronka dituen Astrak, mahai gaineratzeko. 20 urte osasun unea, baina era berean, bada mugarri, ez, bada, Asier, erronka horiek, plazaratzeko eta mahai gaineratzeko unea, ez? Bai, Malenek ondo esan duen moduen gainera, ni naz generazio zahar horretakoa edo, Malen gazteetakoa, eta transmisio hori, gabiz bizitzen gainera modu natural baten, hemen gauz sartute hilabete gogor honetan <laughs> alkarregaz, egunero gauzak alkarregaz egin biduguz, gauzak koordinatu, eta, bueno, hau orain dela askotik hasi zen gainera, orain dela 6 hilabete edo hasi ginen honekin, eta transmisio hori, nik uste nabil lehenengo pertsona horretan, bueno, eta Malen be bai, suposatzen dut, gugaz, eta da bine moten modu erreal baten, eta Malen dino moduen, eta bueno, guk, gure talde motorrean edo deritzogunean berbaitzen dugun moduen, gazteen erakarpenera begire egin behar dugu lan, gu hemen gauz, baina nik uste gazteek direla Astraren etorkizune, eta, bueno, dana daukagu kabidi berton, baina jarri behar dugula, fokoa, etorkizun sano horretan, ez dakit. Eta baita ere ikasi beraietatik, ez dakit, beraiek badaukate esperientzia gehiago baita ere espazio honetan eta proiektu honetan, beraz, ba, ikasi beraiek egindako horretatik. Hori da, nola bizi duzue hori, esan nahi dut, Asier, zuk esan duzu, hasierako generazio edo generazio zarra deitu diozu zu, bueno, zarra ez dugu, <laughs> lehendako generaziokoa, zu Malen, belaunaldi berrikoa, batzuk eta besteek nola bizi duzue transmisio hori, ez dakit, zu zer izan zen zu erakarri zintuen esate baterako, Malen, Astran sartzeko. Duela pare bat urte etorri nintzen bizitzen Gernikara, eta orduan ja hasi nintzen gazteen artean ibiltzen, eta, bueno, pues, apur bat de rebote amaitu nuen hemen Astran, eta ja, osea, aspalditik etortzen nintzen hemengo ekimenetara, baina inoiz ez naiz ibili barne mailan antolatzen ezer, eta ja aurten, ez dakit, ba, apirila maiatz aldera hau antolatzen hasi ginenean, ja, jarraian sartu nintzen, eta ez dakit, osea, ezagutzen duzu jente desberdina, igual beste leku baten ezagutuko ez zenukena, edo koinzidituko ez zenuten, pues, harremanak sortzen dira, ez? Eta ez dakit, oso aberasgarria da, ze jente oso anitza dago hemen, eta horrek ere, egiten du bere militantzia oraindik eta gehiago, ez dakit, kolore gehiago ematea. Eta Asier, zentzu horretan pentsatzen dut, 20 urteko bide baten ostean ikusten da Astra bizi-bizirik, dagoela, eta ba, horrelako ekimen bat, horrelako proiektu bat 20 urteren ostean, ba, bizitasun honekin egoteko ezinbestekoa da, ba, bizitza dinamiko bat izatea, eta zentzu horretan, ba, hasieratik zaudetenontzat, ba, ikustea jende berria sartzen dela ere izango da, haize berri, haize freskoa bezalako zerbait. Bai, eske totalmente ados, eta ni nahiz eta oin, ba, bueno, hilabete honetan oso aktibo nauen, gero egia da egunerokoan, nivel hau mantentzea ez dela erreza. Umeak, ta, osea, ulertzen gara. Eta gazteek, ba, nik uste dut dekiela, gogo, implikazio maila altua, eta hor egin behar dugula erakarpena edo gazteengan. Ni, a ber, ni saiatuko naiz egoten hemendik aurrera be bai hemen, evidentemente, eta oso gustura nau eta hori dana. Gainera esan behar da, Astra arratsaldetan, ba, bihurtzen dela guraso askoren, ez dakit nola esan, ba, Bai, bilgune edo, bilgune edo. Ze, claro, gure sasoian egon ginenak hemen Astran hasiera batean, orain asko guraso gara, beste asko ez, baina, bueno, asko bai, eta hemen batzen gara umeak, tal, eta, a ber, ez dakit, objektiboa igual ez da hori izan behar, baina egia da momentu hontan, ba, dela errealitate bat hemen dauena, ez da? Eta adibidez, Astra Txiki bezalako talde batek, kriston indarra deko Astra barruan, Domekan egin zen hemen Astra Txiki eguna eta, bueno, pa, nik, osea, nik flipatu neban, osea, zenbat ume, zenbat ekintza. Eta kalejiran be bai. Bai. Emon zien kolore pilo bat, umeek pila bat, eta gurasoek ere bai, kolore pila bat, benetan kalejira izan zen superpolita. Bai. Bueno, ba, programazio edo egitarau ere webgunean topa dezake entzuleak, baino, eskatuko dizuegu zuek azpimarra egitea, nolabait abenduaren 24a izango da, pixkat mugarri okupazio egun hori, aurretik, atzetik, gaur, bihar, nahiko data mugituak dira zuentzat, Malen. Bai, hori da. Justo, bueno, okupatzen, sartu ziren abenduaren 24ean, bastante egun berezia ja orokorrean gure gizartean. Eta horregaitik hor, ospakizun potente bat egitea nahiko zaila ikusten genuen. Baina, bueno, hor argazki herrikoi bat daukagu, non Astraren parte izan den kide oro bilduko garen. Eta hitzordu lan berezi bat igual, abenduak 20 izango da, zapatu honetan, David omenaldia egingo dutzogu, bueno, ba, herri zen oso ezaguna, bueno, herri zen, eskualdean eta incluso haratago be bai. Ba, aurton urri zen, bueno, ez, joan zan, eta ba, egia esan, ba, omenaldi oso hori izango da hunkigarri ze, ordu batetan, eta gero herri bazkari ze, tardeo adiekin, eta, bueno, ba, egun bastante seinalatu da bertako kideentzako. Bueno, ba, abenduaren 20an omenaldi hori Davizi, herri bazkaria, tardeoa DJ-ekin hortik aurrerakoak esan da bezala, ba, webgunean badituzue, kontzertu mordoa, tartean bihar Olatz Salvador eta Sara Zozaiaren kontzertu hori, arratsaldeko 8:00 izango da, eta, etzi berriz, hau Lizeoan izango da, Inerren, kontzertua ere baduzue programatuta. Bai, bai. Nik justu eski Inerreko bateria naz, orduan. Ez dut gure hemen, Autobomba, tokatu egiten du, autobomba egitea ayer. Bai, bueno, eta egia esan hor, egun berdinean dau, Astran beste movida bat be bai, All in the House eta freestyle lehiaketa. Hori da, Orduan, bueno. Oihan. Bakoitzak erabaki dezala zer dekon gustoko. Horrelakoak dira astrakideak, eh? Astrak kontraprogramatzen du Astra. Bai, increíble, eh? Bai, holan da. Bueno, aize, ondo dago. Bai. Indarra soberan daukazuenaren seinale. Bai, edo kartela bete beharra, edo bakoitzak lortuko du bera batera, baina... Bikote, ba, jarraitu indar horrekin, eskerrik asko, gaur gu hemen artatzeagatik, zuen etxetik bigarren kafe hau egiten uzteagatik, eta erreztasun danak jartzeagatik, eta, bueno, ba, jarraitu eskualde honetan borrokan, jarraitu ospatzen, bai, bueno, ba, atzo arratsaldean jakin genuen berri horrek emandako, ba, nolabait arnasgune hori, baina baita noski, ba, 20 urte bete dituela Astrak eta hori ere badelako ospatzeko arrazoia. Eskerrik asko. Gero ikusten gara, arratsaldean mahai inguruan. Hori da. Venga, gero arte. Agur. Eskerrik asko, entzuleo, goizeko 11:32, laster Gernikako kaletara itzuliko gara, ea gure lankide Eneko Iturbek ere, ba, bestelako herritarrik topatu ote duen bertatik, euren iritzia jasotzeko, baina guk beste gonbidatu berezi bat izango dugu hurrengo minutuetan, ba, hementxe gurekin bigarren kafea hartzeko prest, lehen bigarren kafea hartuko du, baina tira, ba, ez dadila azkenekoa izan. Marearen alde egin dugu ihes, saregabearen kate gehiago daude, gaueko harien babesean bare, saregabearen kateatu. Maitasun asko aipatu, baina gaur azokak pobre dirau. Bizitza hontan izaten dira hainbat lege eta arau. Durango gaixo, berriro ere, egin beharko duzu barau. Euskaldunak zu maitatu arren, Arzallusek ni maite nau. Jakin nahi nuke zerk irensten gaituen. Munduan leku gutxi egongo da zu baino museoago, baina hala ere, baten bat zutaz aberastekotan dago. Eskerrak elkar ukitzen garen erretratutik harago, zu ikusiak kontsolatu nau, triste nagoen lehenago. Minak elkar lotu gintuen. 25 urte pasa dira bertso batetik bestera. Lehenengoa Jon Sarasuarena da, zu Guggenheim museoa zara esan zioten Markina Xemeingo jaialdian. Bigarrena Aitor Etxebarria Zarragarena, 2023ko bertso idatziak dira. 25 urte hauetan estilo aldatu da, baina mezua ez. Dirua egon dela beti honen guztiaren erdigunean. Eta guk ere erretratutik harago elkar ikusi nahi genuenez, gurera ez, berera gonbidatu dugu Aitor Etxebarria Zarraga, bertsolaria. Egun on, Aitor? Egun on. Bueno, ba, ezinbestean egin beharreko galdera, zer sentitu zenuen atzo albistea jaso zenuenean? Ba, harrotasuna. Bereziki harrotasuna, kontziente garelako luze joan dala, eta poza aldi berean, ikusita, ba, herri mugimendu batek, holako proiektu handien aurrean ere, ba, indar nahikoa badaukala. 2024ko urrian egin zen manifestazio jendetsua aipatu dugu lehen, eta zu ere bertan izan zinen. Nola iritsi zinen zu mugimendura edo mugimendua zuregana, edo nolakoa izan da plataforma eta zure arteko harreman hau? Ba, esango nuke nahiko errebotez edo, ez balitz holtzan, ba, behan egongo nintzen, baina, egun jendetsu horren aurretik, Elai Alai aretoan egin zen lehenengo, aurkezpen hortarako, deitu ninuen, eta ordutik, ba, harreman estu eduki dugu plataforma eta biok. Aipatu ditudan bertsoak 2023koak dira, baina 2025eko txapelketan ere lapur baten paperan jarri eta zeba ez ga egingo bi kuadroren jabe, eurek biosfera bat ostuko badabe bota zenuen. Bueno, poesia alde batera utzi da, haserretik gehiago zituzen hitz horiek. Eta hemen bi galdera dauzkat. Lehenengoa, bazenekien gaia aipatu nahi zenuela txapelketa horretan bai ala bai? Jakin ez dakit, baina nigan presente dagoen heinean, ba, erdi natural edo ez, ateratzen da. Eta kasu hortan, ez zan bakarrik nire subkontzientzia gaiak berak Guggenheima lapurtzen jartzen gintuen, orduan ba. Bietatik. Bai. <laughs> Eta bigarrena da nik esan dut lehenengoak, bueno, bertso idatziek poesia gehiago zeukatela eta hauek gehiago haserrea. Joan zara zu ere haserretzen prozesu honetan urte hauetan? Esango nuke hasieratik nahiko haserre egon nintzela, eta bertso idatzi horrek egiterakoan ariketa kontziente bat egin ebala, haserrea eta buia manifestaldietarako uztekoa, eta beste, begirakune batetik edo eraikitzekoa bertso horik. Larunbatean izango da finala eta hori ere aipatu behar dugu. Urduri zaude? Bueno, bai, urduri esango nuke, hau da hirugarren finala eta hiruretatik asterik onena pasatzen nabilela, <laughs> baina final baten bezperek hala beharrez emandako urduritasunekin. <laughs> Gertutik ezagutzen zaitugunok badakigu, bueno, ez dugu sakonduko, baina ikasketak direla, lana dela, beste mila kontu izan dituzu txapelketa honetan, nabaritzen duzu hori? Bai, egia normalean nahiko arrazionala eta metodikoa <laughs> naz, esango nuke gauza gehienetan. Eta txapelketan ere bai, baina aurten, horre, urrian ebakuntza bat tarteko, aurretik azterketa, bueno, oposaketak irailean, eta bueno, erdi ez dakit katramilatuta, baina txapelketa agertu zan. Eta ustez, espero baino hobeto eta esango nuke inoizko gorputzaldirik onenarekin nabilela, eta hein handi baten izan daiteke baita, buruari buelta gehiegi emateko astirik ez dodalako eduki be bai. <laughs> Izan zara, ez dakit, erasotzaile, aita erasotzailea duen mutil bat, izan zara bullyingaren lekuko, hainbat gai jorratu dituzu, horiek ganbarako gaiak, baina bestela jarri dizkizutenak ere, eta lehen Julenekin komentatzen genuen, ea aurreikusten duzuen final honetan Guggenheimen gaia aterako den ala ez, eta beste galdera bat sortu zaigu, ea ja Teknikoagoa, eh? teknikoagoa, ea ja gaiak itxita dauden, edo ez dakit zenbat egun lehenago ixten diren, azken orduko zerbait sartu liteke bi egunen faltan, edo hori araudiak esaten du gaia jarrita egon behar dutela, ez dakit zenbat egun lehenago. Egia esan behar bada, nik hitzarmena sinatu egiten dut irakurri barik, orduan. <laughs> Aurreko astean enteratu nintzen, puntu erantzun bi beharrean hiru puntu erantzun dauzela finalean, orduan hortik abiatuta, Erantzun diguzu. Bai. Suposatzen dut, ahalegin bat egiten dala, gai aktualak eta bereziki sozialak sartzekoa. Oi, nortik eta ia-ia bezperan ateratako gai bat egon daiteken, ez dakit. Hombre, nik uste badala gai bat ja aurretik ere agertu dana, Bai, hori bai. eta, hombre, derrigorrez egon behar danik, ez dakit. Igual beharrezkoagoa zan, lanean eta borrokan ibili ginenean, momentu honetan baino, ez? Oin igual gehiago da ospakizuna o hausnarketarako beste puntu bat izan daiteke, baina hainbesteko erraminta ere, igual ez da ja. Ez, besterik gabe gehiago zen kuriositatea, ea azken orduko zerbait sartu ote liteken, edo araudiak esaten duten lehenago itxita egon behar dutela gaiek, hori besterik gabe. Ba, ez dakit, ez dakit. Saioa hasi baino lehen baldin badauz idatzita, nahiko ez. <laughs> Aizu, barrunbeak aipatzen hasita, nik galdera badaukat. Ganbarako gaiaren aurretik joaten zarete, eremu batera, eta hantxe egoten zarete zai, nola egoten zara? Zutik, oinez leku batetik bestera, leihoa balin badago leihotik kanpora begira, mugikorra ezin duzu eduki, Ez. libururik edo, egon daiteke zerbait? Bai. Nun zan, Abadiñon, herriko liburutegian egon ginen, orduan, liburuak nahi beste bertako den. <laughs> Igual irakurtzen hasteko gogorik ez. Ez, bueno, bateko lan portada batek atentzioa ditu zuten hor ingelesez zegoen liburu bat, eta hantxe marrazki eta irudi begira eta egon nintzen apur bat. Nik esango nuke dela gehiago, bigarrena, hirugarrena o seigarrena zaren hor alde dexente egoten da, ez? Ordu bat zain egon ganbaran edo, batzutan da, komunerako jun etorria egin, ur pixkatan da bueltarako justo. Baina normalean nahiko lasai egotekoa naz, ez naz holan, ez zutik buelta-bueltaka ibiltzen danetakoa, ez doinu abesten ez. Abadiñon gogoratzen do seigarrena nintzela eta plumiferoa gainetik jarri eta han nolako butakatxo baten botata egon nintzen. Gehien bat esango nuke, eske tentsioa hainbeste denboran uztea, niretzat behintzat oso zaila da. Orduan momenturen baten ba jaitsi egin behar da. Aukeran zer nahiago? Hain berandu ez. Mesedez, hemendik existitzen diren holan eta boterea daukien gauza santuak igual ez, baina dauzen gauza guztiei aurten zortzigarrena ez, eh? Ja bi final pasatu ditut zortzigarren, luze han oholtzaren ertz batetik, eta nik uste dut ja bakarrik, osea, estadistikoki merezi doala tarteko bat izatea, o behintzat aurreraxo. Bueno. Esperoko minutu horietan, zuen artean harremanak urte askotakoak dira, beste batzuetan ba igual gutxixiago, bertsolari gazteagoen kasuetan, baina asko eraldatzen da bertsolaria, ikusten duzu jende esaten duzuna, gaur hitz egiteko ere ez dago, edo zu zeu ere nola egoten zara, ez oso sozial edo... Bueno, ni ezagutzen dugunaren arabera, ez? Nik uste dut portatzen garela danok, badau jende bat, ba, joan eta hortxe kieto egotea nahiago duena, eta beste batzuk, ba, igual saioa komentatu, ba, egia da, ba, badala momentu bat saioan inguruan berba egiteko, eta ba, ez dakit, baten batek arriskatu nahia baldin badauke, eta pues, igual ez, hausnartzeko, a ber, merezi daben, beharrezkoa dan, ez, ez dakit. Normalean, ni behintzat ez naz elkarrizketa gehiegi eukitze zalea. Bermeoko saioak bat kointziditu zuen selekzioaren partidarekin, ez? Eta horrekin gogoan dut baita, aipatzen zuela jende asko, jo, agian jende gutxi joango da saio hau ikustera, ze Bilbon egongo da mundu guztia euskal selekzioa eta Palestinaren selekzioaren arteko partida ikusten. Oraingoan finalean ja 4.000 sarreratik gora salduta daude. Eragina asko nabaritzen duzu zuk, publikoan jende asko, publikoan jende gutxi. Bueno, ez dakit, a ber, egia futbola ez garela, eta finaletan igual, ba, futboletik gertuago dagoen giroa egoten da, ez? Apur bat juliganismo, bueno, ez da juliganismoa, baina bai, ba, jentea poteatzetik dator, reakzioa, pues, igual, ez, handixeagoa izaten da, baina kopurua beti ez da giroaren ondorio bat. Bermeon, ba hori, Bilbon egun handia zanez, ba, ez zan hainbeste jente egon, eta aldiz giroa izugarria zan. Bero sentitzen zan, bertso guztiak kristoren reakzioa bueltan. Orduan, ba, bueno, nik nahiago dut datozenak entzutera, gozatzera eta parte izatera etortzea, kopuruz, ba, ez dakit, 15.000 pertsona etortzea baino. Hantxe arituko dira, arituko zara zu, eta horrez gain Aitor Bizkarra, Jon Euria, Xabat Gaietebeitia, Onintza Enbeita, Oihana Bartra, Txaber Altube eta Gorka Pagonabarraga. Egin zenuten prentsaurrekoa aurrekoan, argazkiak, bideoak, denetarik, ordutik hitz egin duzu beraiekin, hitz egiten duzu, badakizu giroa nola dagoen? Ez askorik. Bertso eskolan, ba, Xabat eta Onintzakin elkartu naz, ordutik esango nuke behin. Eta, bueno, bai, beraiekin bai, kontaktu gehiagokin, baina bestela ez. Ja nahiko gertu zen bertako gorputzaldia, ez dut uste gehiegi aldatuko zanik. Así que ez. Bueno, eta finala aipatu behar genuen bai, baino txapelketa honetan behin eta berriz, aipatzen ari dira hainbat kide bertso eskolak, eta nik Lili Bertsorengatik galdetu nahi nizun, ja que hemen gauden, Busturialdera, etorri garen, zer moduz dago Lili Bertso? Ondo, ez, esango nuke justo oraintxe gauden goiko solairu hontan, ba, goiko espazio hori da, gure gorputz faktoria dan hori da, gure, bertso eskolaren gela naturala, eta esango nuke, ba, txapelketari edo txapelketen erregistroetan sartzen baldin bagara behintzat, ba, kanporaketetan, bertsolari kopuru izugarria, eduki dabela, gero final erdietan aurten gainera aurpegi barri bat sartu da Lili Bertsotik, enare, Ibaiek errepikatu dau be bai, aurreko txapelketan, Koldo Gontzan, bueno, esango nuke badala, aktiboa dan, talde bat, ba, gero jende gehiegi izatearen gora behera guztiekin, bertso eskolan 12 pertsona elkartzea, ba, ez da ez ona, ez logikoa, ez erreza, ez ezer, baina, ba, ondo, hortxe dau, bizirik. Ba, eskerrik asko, Aitor, gurera etortzeagatik. Zorte on, Guk egin ditugu gure apostuak finalerako, ikusiko dugu zer gertatzen den, baina zuk esan bezala, hori, lehenengo eskakizuna behintzat ez zaitezen zortzigarrena izan. <laughs> Ospakizuna hemen, Aitor. Gernikan, ospatu. Ez dakit, inprobisatu ere egingo dugu, ez? Ja que arratsalde osoa inprovisatzen pasako dugu, ba, pixka bat gehiago inprobisatzearren. Hemen esan dute DJ-ekin eta Bai, tardeoa dagoela, gero dexente borobilduta daukazue plana, eh? Ez dakidana da tarde hori gu tardeegi iritsiko gara igual, eta ez dakit gure zain egongo dien, baina Nokturnoa ere izango du, bai, jarraipena izango du. Hemen gaueko DJ txanda badago, DJ zilarra eta beruna Astran. <laughs> Baten bat eskuratuko da. Bai, zeo zer egingo dugu. Bertso eskolakoak elkartu eta erabakiko dugu. Suerte. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aitor. Hortxe besarkada ikusten ari gara, hau ere oso ederra da, eta entzuleei kontatu behar diogu, Eider Gotxi eta Aitor Etxeberria Zarragaren arteko. Oraintxe agurtu dugu Aitor Etxeberria Zarraga, eta oraindik azken minututxo hauetan Eider Gotxirekin azken minutuak egin nahiko ditugu eguerdiko 12tara bidean. Tira, ba egin dugu goizean goizetik eskurtsioa, traste guztiak furgonetan sartu, Astra iritsi, irratsaio bat martxan jarri eta irratsaioaren azken txanpan ere bagabiltza. Bai, eta eguzkia ere ekarri du, dena esaten hasita, eh? Iritsi garenean, lambro giroa zegoen Gernikan, baina goizak aurrera egin ahala, ja eguerdi bueltara arrimatzen ari garen honetan, ba, giroa ere zoragarria dago, ba, egunak eskatzen duenaren tamainakoa. Bueno, horixe behar genuen ez, ospakizun giro horretan, ba, goxotasun pixka bat, eta tira, gure entzulek ere zuzenean entzun ahal izan dute, ba, Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kideen agerraldi hori, Eider Gotxi gurean bueltan dugu, Eider, egun on berriro. Egun on. Bueno, kendu duzue nolabait gainetik esan beharreko hori guztia, eta batez ere, azpimarratuko nuke esker mezu bat egon dela, ez? Bueno, agerraldi horretan, aipatzen zenuten eskerrik asko Busturialdea, eskerrik asko Euskal Herria, bueno, izan delako, ez, borroka kolektibo baten ondorio, nahiz eta batzuei borroka horretan, ba, lemazain ere aritzea egokitu zaizuen. Bai, baina duda barik hau talde lana izan da, eta herriak sostengatu du hau plataforma hau, bestela ez ginen helduko heldu garen lekura. Orduan esker horrek ematea ezinbestekoa zan gaur. Hitzordua ere jarri duzue, bada data bat, gure entzuleekin ere, bueno, ba, elkarbanatu duguna, non ospakizuna eta aldarrikapena ia-ia biak eskutik izango diren Gernikan, otsailaren 7an. Otsailaren 7an Gernikan batuko gara eta ospatu egingo dugu, baina aldi berean aldarrikatu egingo dugu. Aldarrikatu egingo dugu ze hau herritarron garaipen bat izan da. Eta ez dugu errelatu hori galtzerik nahi. Eta errelatu hori mantendu behar da eta lau haizetara zabaldu behar da. Jartzen diren aitzaki guztia jarrita. Hau herriak irabazi du, Urdaibaik irabazi du, eta hori ospatu beharra dago. Atzo sare sozialei begira, eragile, kulturgile, gizarte mugimendutako kide, berdin dio zein esparrutara jotzen zenuen, guztien azpimarra hortxe zegoen, ez? Zorionak plataformari, Stop Guggenheim Urdaibai plataformari, zorionak herriari, zorionak herri mugimenduari, zenolako distortsio kognitiboa dagoen, ez? Gure agintari batzuen diagnostikoaren eta gizarte hau ehuntzen dugun, ez dakit, sektore ezberdinen ordezkarien artean. Agintariek uste dut beste maila baten daudela eta maila horretatik ez dituzte gauzak ondo ikusten. Uste dut hori dala duten arazoa. Herriak argi dauka. Azkenean hemen horizontalki egin dira gauzak, guk laguntza eskatu dugu behar izan dugun momentu guztietan, eta kultur mailan laguntza behar gendunean kultur sortzaileengana jotzen gendun, zientzia mailan laguntza behar gendunean zientzilariengana jotzen gendun, gazteen eskulana behar gendunean gazteengana jotzen gendun, eta horrela eratutako plataforma bat da hau. Eskuz esku eta guztion artean egin dugu egin duguna. Horizontalean. Hemen aurpegi ematea batzuei tokatu jaku, baina gure atzean dagoena, gure moduko lana egin duen pertsonen balioa da. Orduen guzti hori lehenengo lerroan jarri nahi dugu. Eta beste batzuk lerro hori ez badute ikusi nahi ere egin, bueno, uste dut arazo bat dutela. Agintariek ez dute ahaztu behar azkenean herritarrek jartzen dituztela, jartzen dituzten lekuan, eta ez direla bakarrik bozka ematen dioten horien agintari, guztion agintari dira. Eta guztion agintari izateko maila bat erakutsi behar da. Eta uste dut kasu honetan ez dutela maila hori erakutsi. Busturialdeak hasieratik argi esan zuen proiektu hau ez zuela nahi, eta entzungor egin zuten. Eta gero, bueno, entzute prozesu bat ipini ziguten martxan, baina esan ziguten, entzun egingo zaituztegu, baina ez dugu hau kontutan edukiko. Bueno, ba, entzun behar izan dute eta kontutan be eduki behar izan dute. Ze horrela da. Entzute prozesu honek pisu handia eduki dau hartutako erabakian. Eta pertsonalki uste dut, ni lau pertsonekin edo lau arduradunekin egoteko aukera eduki dut. Ibone Bengotxearekin egon nintzen, Elisabet Etxanoberekin egon nintzen, Eneko Anduezarekin egon nintzen, eta Miren Arzalluzekin egon nintzen. Momentu honetan, pertsonalki, sentsazioa daukat, proiektu hau bertan behera gelditzearen erabaki hau ez dela instituzioetatik etorri. Sentsazioa dekot, Miren Arzalluzek hemen pisu handia eduki duela. Baliteke konfunditzea, baina laurekin eukitako elkarrizketak eta gero, uste dut balio pertsonal pizkatxo bat aurkitu nuen lekua, bulego hori izan zala. Eta horrela esan beharra be tokatzen da. Eider Gotxi esandako honen ostean, akaso, bueno, galdera hau neurri batean erantzunda badago, baina galdetu behar dizut etorkizunagatik, asko galdetuko zizuen, zuen buruan ere egongo da, ez? 2008an ere gertatu zen eta 13 urteen bueltan berriz ere piztu zen hura, ez ote den piztuko 13 urteen bueltan, zuen buruan hori ere badago, edo lasaitasun mezu bat helaraziko zenioke jendeari? Atzo arratsaldera arte egon da, baina ja ez dago. Proiektu hau Busturialdera ez da bueltatuko. Eta bueltatzen bada, ez dute ezer ulertu. Eta uste dut zeo zertxu ulertu dutela. Esperantza hori eduki nahiko neuke. Proiektu hau Busturialdera ez da etorriko. Horrek ez du esan nahi proiektu honek beste lekuren bat bilatuko duenik. Hori izan daiteke aukera bat. Baina bueno, Busturialdea ez dut uste horretarako lekua denik, eta ez dut uste horretarako beste aukerak, osea, beste saiakera bat egingo dutenik. Hori pentsatu nahi dut. Eider, plano pertsonalean guzti honek energia asko xurgatu du hilabete askotan. Koste humanoa, gizatiarra den koste hori ere hor dago mahai gainean. Sentsazioa pentsatzen dut ere merezi izan duenarena noski, baina zer da oraintxe zure azalean? Eta ze izango da hurrengo egunotan? Pentsatzen dut oraindik dolua baino ez dakit ospakizuna da, dolutik ere zeozer erakasi izango du, aipatzen dudan koste horrengatik. Zer da transitatu beharrekoa oraintxe zure hurrengo ordu egun hauetan? Bueno, ba, prozesu guzti hau oso neketsua izan da. Eta egia esan gorabehera asko eduki ditu, eta gure artean ere momentu oso onak egon dira, baina momentu oso gogorrak ere egon dira. Eta guzti horrek pertsona moduan faktura pasatzen digu guztioi. Hori hor dago. Prozesu honetan ordu asko sartu ditugu, eta ez dugu ahaztu behar gu langilea garela, ni neu irakaslea naz. Orduen gaur hemen egoteko eguna libre eskatu behar izan dut ikastolan, eta nire kideek nire orduak kubridu dituzte. Orduen hemendik nire esker beroena beraientzako. Eta bueno, ordu asko sartu ditugu hemen, eta beste leku batzuetatik kendu ditugu, lagun, familia, eta bueno, hori guztia motxilan daramagu. Atseden hartzeko momentua da, Baina merezi izan dau, inongo duda barik, neke honek merezi izan dau. Eta bidean ezagutu ditugun pertsonak, gehienak oso oso interesgarriak, nik behintzat niraigakin daramatzat, betiko. Orduen guzti hori positiboa da. Nekearekin konparatuta, neke ahaztuko zaigu. <laughs> Gabona pasatuta hori ja ahaztuta dago. Eta beste guztia hor gelditzen da. Beraz, borrokak merezi du. Eta hori da hemendik atara behar dugun ikasketa. Borrokak merezi du. Eta Euskal Herrian hainbat borroka daude. Eta borroka guzti horiek seguru, txikiagoak edo handiagoak, guztiek mereziko dute. Eta jentea dudan badago holakoetan sartu edo ez, nik animatzen ditut benetan sinesten badute sartu daitezen. Ze bakoitzak bere aletxoarekin, gauza handiak egin ditzake. Eta banaka ez gara ezer, baina taldea egiten dugunean, gauza handiak egiten ditugu. Beraz, borrokak merezi du eta hori da nire azkenengo mezua. Borrokak merezi du eta esango nuke borroka txiki eta handi horietan Euskal Herriaren luze zabalean ari diren, borrokalari horiek guztiek, zuen garaipen txikia ere, garaipen handia, hobeto esanda, ospatu dutela, beraz, bejo handi izuela, denok ospatu dugu, gozatu, bueno, garaipenaren, aho zapore hau, eta batez ere, hartu atseden, esan da bezala badakigulako hilabete gogorrak izan direla, eta zuk zeuk ere aitortu diguzu, zer dagoen hor, motxilan, Eider Gotxi, zorionak berriro eta mila esker. Eskerrik asko, bide lagun izan zarie gainera, eta eskerrak eman nahi nizkioke zuen, lankide bati, Amaiari. Asko lagundu digu, aholku asko eman dizkigu, beraz, Amaia, eskerrik asko. Zuena da garaipena, eskerrak bideari. Hemendik besarkada handi bat Amaia Ereñagari, guk ere eskerrak eman behar dizkiogu, beste gauza askoren artean, azken bisitan ere ondo mimatu eta zaindu gintuelako Durangoko azokan, bertan, muxu handi bat, Amaia Ereñagarentzat. Guk agur esateko ordua badugu, eskerrik asko berriro Eider Gottxiri eta zorionak Stop Urdaibai Guggenheim plataforma guztiari. Julen Goikoetxea Orbegozo, honaino gaurkoa, bihar estudiora bueltan izango gara, Goiuri, eta gureak ere, jarraituko du, baino ederra izan da gaur, gertutik eta zuzen zuzenean, hemen Gernikan eta Busturialdean gertatzen ari den hau bizitzea. Bai, eta orain, bueno, oraindik ez, lana egin behar dugulako, gure sareak elikatu, eta baina ondoren, agian Busturialdetik bazkaldu beharko dugu, ez? Etxera bueltatu aurretik. Hori ere aukera bada. Borroka merezi du. Eskerrak bideari. Eskerrak bideari kantatzen du ibilbedik eta guk ere eskerrak eman behar dizkizuegu zuei entzuleoi, honi guztiari ere zentzua ematen diozuelako. Gaur gurekin txatean, emailean, whatsappean eta bestelakoetan ere zuen mezuak, iritziak eta bestelakoak helarazi dizkiguzuelako. Gu bagoaz, baina bihar goizeko 10:05 hementxe izango gara Naiz Irratian, baina ez gara hemen Gernikan izango, Tolosara bueltan izango gara gure ohiko estudiotik, zuekin kafe hartzen jarraitzeko. Informazioaren txanda orain uhin hauetan Naiz Irratian, eta esandakoa guk bihar arte agurtuko zaituztegu, ondo izan, eta eskerrik asko. Eskerrak, eskerrak bideari, ta eskerrak. Keep calm and Bigarren Kafea.